Urriaren 29 osteguna, historian hauteskunde asko ospatu diren eguna gaurkoa. 1989an, Felipe Gonzálezek hauteskundek irabazi zituen, horrela laugarren legaldiko presidente bilakatuz. Ba, itxasoaren bestaldera joan da, Brasilera zehazkiago, 2006an Luis Ignacio Lula da Silva bigarren aldiz atera zen hauteskundeetan garaie. Ba, nik gustora egingo nuke salto Brasilera eta igual kafetxo bat hartuko nuke Lula da Silva. Badakigu kondo zertara jo nahi ezentzu Brasilea. Ba, samba, eguzkia... Bai, bueno, nire egia esan jungo nintzake, gustora. Bai. Eta hurrengo herrialdera ere, tango bat dantzatzera, Tegura inik tangori dantzatu, Jana. Bueno, agian Argentinara, joan barko dugu horretarako. Ba, 2007an, Cristina Fernándezek ere, Argentinako hauteskundeak irabazi zituen egun honetan bertan. Vengo a tomar posesión del cargo de presidenta de la República Argentina. El cargo... El honor más grande que puede tener. Lehendakaria ez dute gaur aukeratu, baina bai EITB-ko zuzendari berria, Andoni Aldekoa, orain arte Bilboko Euskalduna Jauregiko zuzendari izandakoa. Bozketaren emaitza honako izan da, 51 batek eman dugu botoa, 40 boto alde, 34 kontra, beraz, onartuta geratu da Andoni Aldekoa de la Torre jauna Euskal Irrati Telebista herri erakundeko zuzendari nagusia izendatzea. Honen inguruan ere, betiko lez, eztabaida sortu da. Ba bai, Maite Iturbek 7 urtez lan hau bete ondoren kargu hausteko erabakia adierazi zuen eta EAJ eta PSEek adostu zuten Andoni Aldekoa proposatzea postu horretarako. EH Bilduk zuzendari berria lehiaketa publiko bidez izendatzea eskatu zuen, baina azkenean EAJ eta PSEek aldeko botoekin gaur izendatu dute Andoni Aldekoa. Batzuk diote euskara ez duela oso ondo menderatzen. Ikusi egin barko dugu horrela den, baina ala balitz. Ba, ez dakinik oso itxura ona ematen ote dion Euskal Telebista publiko honi, ez? Bueno, baina gaurko egunez, EITB-rekin lotutako beste gertaera bat ere izan zen. Bai, EITB 4, telebistakatea lehen aldiz aireratu zen. Baina, zuek ikusi aldezue sekula. Ba, banik egia esan ez. Eta ea zuzendari berri honek kalitatezko saio gehiago egiten ditu, batez ere euskeraz, eta ez hainbeste kate eta olakoak sortu. Uste dut ETB 4 katearen aldekoa dela zuzendari berri. Begira. Txistako! Bueno, komunikabide inguruan ari gara eta atzo onda sariak banatu zituzten, ez da? Bai, baina bigarren kafeari saria ematea aztu zitzaien. Bueno, ziur hori entzunez gaituztelago izango dela. Zerkateko karrusel deportibori eman diote irratiko saio honenaren saria, kopeko tiempo de jugorekin batera. Hau bastante míticoa izaten zan garai baten, El de los goles, el del sonido inconfundible, el de la emoción, el auténtico, el verdad. Urrengoa zuretza da ino. El de la cadena ser izaten zan, Bueno. Ba, bigarren kafea, naiz erratien egiten dugu, eta hemen guk ere, ez dakit, beharko genuke gure saritxo, ez? Iritsiko da. Bueno, eta epaien aipamen berezia, de eso no se habla, podcasteko preguntan por ti atalak jaso du. Isabel Cadenas Cañón basauriarrak zuzentzen du proiektu hau. Bueno, guri emanez badigute ere, gertuko senti dezakegu modu batean. Bai, eta gainera beste sari bat ere eman diote Euskaldun emator tarteko dabilen saio bati, ez? Patriari telesaioien oneraren sari eman zioten, eta gainera joan den astean hemen izan genuen gunekin Inigo Aranbarri. Beraz, bueno, hurbileko senti dezakegu, bai. Ba, bai, baina nik egia esan gertutasun hori baino, nahiago nuke saritxo bat, akaso hurrengoetan. Ba, ez dakit zergatik ez diguten eman, kalitatezko edukiak eskaintzen dituguta. Bestera galdetu sare sozialetan, sekulako arrakasta izaten ari da Juan Ignacio Artxoagak bikingoi buruz kontatu zigunak. Arotz izena aldamenean dutenak. Arrotza da, estrangeroa. Arrotza. Arrotz edo arrotz. Orduan, toponimian aurretik izen bat eta gero arrotz daukagunean dana juntu, badakigu, hor dagoen izen hori
kanpoko norbaiten izena dela, ezta? Hor daukagu beste sorta bat, Uztarrotz, esan dezakegu, konturatzen zeate, esaten nahi naizen azken izenak ja, itxasotik, Urrun xamar daudela. urrun xamar dauela. Ez du esan nahi, arroz. Zugo jana baltzenekien, odei hitza Odin Jainkotik datorrela? Ez, egia esan ez. Justen sariren bat merezi dugu. Eta atzo beste sari banaketa bat ere izan zen Euskal Herriko pintxo txapelketa. Nik ondo saria baino pintxo bat nahiago, Bai, ez da nik oso jateko giruantzaren gaur, baina tira. Iritsiko da, hori ere, ezingo dugu probatu bitartean, saria Iruña Zarra jatetxeak irabazi zuelako, Mexikoko pasta ontzi txiki bat, guacamole pixka batekin eta etxean egindako antxoa patearekin. Esan da bezala, ez da itxein marko dugu, Nafarrora joateko aukerarik ez daukagulako, beste euskaldunok. Baina hori itxiko da, ez da, espero dezagu laizter izatea. Eta nik uste jendeak identifika dezan zein den taberna hau justu aldezarrean kokatzen da, San Ferminetan beti lepo egoten da, eta bertan hasten da kantu jira, normalean hilabetean behin ospatzen dena, hortxe, Iruña Zarra. Ibili. Gaur, ez? Bueno, baldin eta ez dioten soldatak entzen. Mira, gora faltzeko bakaioa beharko du, norbaitek. Bueno, Iruñako pintxo izin badet jan, zein izan da pintxo finalista, igual gertuko dago? Bigarren saria Brisa Marina pintxoa jaso zuen, Gasteizko Mano Lenta jatetxekoak. Jo, oire urruti. Baina azkar ateratzen mendute. Inigo, emaiozu. Hor, fin zabiltza gaurre, emaiozu postasun pixkat, neska honi. Hirugarren sari hemen inguruan egongo da, ala? Ez, hori ere Araban La Regadera jatetxeko marmitun pintxoak irabazi zuen. Bida, aserretzen nahi naiz. Ai, txika. Konfinamenduak kendu dizkit besarkada, kontzertuk, bidaiak, baina pintxok? Zuk egin marko dituzu, osagaiak erostera joan, etxeratzea agindua, iritsi baino. Bai, hori bai. Begira, gaur goizan adibidez, Behobian aritu dira batzuk erosketak egiten. Konfinamentuan sartu aitzin, mugaren hegoaldean diren saltokietan, azken erosketak egiteko baliatu dute azken eguna turista askok, baina baita, ohiko bezeroek ere. Bai, goizeko 11 60 pertsonako ilara omen zegoen Behobiako benta saltokiaren atarian. Badirudi, hilabete batez etxean sartuta egon beharko duten herritarrek hornikuntza lanak aurrez egin nahi izan dituztela. Ez da giro, baina lasai konfinamentuarekin edo konfinamentu gabe, sariren bat jasota edo sariri gabe, guk hemen jarraituko dugu. Edo hori espero dugu. Gaur gainera gonbidatu bereziak dauzkagu. Bai, pantxikateieria, dantzari eta koreografoa elkarrizketatuko dugu. Eta Laida Aldaz, zinematika jaialdiko zuzendari eta sortzailearekin ere arituko gara izketan. Asteburu honetan badauzkagu plan mordoa, Eta oianak azalduko dizkigu, naiz eta kultura arloan ekitaldiak aurrera eramatea ez den erraza izaten ari. Bai. Eta gaur, Maria Romero Laspiurren bizitera izango dugu. Heriotza, terrorea eta pertsona fantastikoak izango ditugu izpide. Ez esan gehiago, hasi egin beharko dugu. Gaur urriak 29 ditu, eta osteguna da. Ostegun ilunak batzuentzat.
Urriak 29 ditu eta esan da bezala, hementxe gara bigarren kafean naiz irratiaren sintonian arratsaldeko 4:11 aurreratu ditugu gertatu diren gauza asko, baina guk ezertan hasi aurretik, badakizue gustoko izaten dugula, zera, maite duten giroan murgiltzea, maite ditugun gauzak aipatzea eta maite dugun guzti hori, gurean borobiltzea. Eta ez baduzue kantu berezirik eskatzen, nik nahi dudana jarriko dut, ondo irutzen zaizu? A ber. Primeran irutzen zait. Hori. Bai, oso gustoko dut, gaur goizean lagun batek bidali dit proiektu berri bat, H30 izenekoa, eta bertan ezin saiestu eta larri kantu hau, asko gustatu zait. Eta, bueno, proiektuan sorkunde irigoraz, pianista, Xieroleaga baterista, eta Julen Izarra saxofonista daude. Experimentazio giroan, kontrabajorik edo bajorik gabe egindako proiektu musikala, eta ez dakit saiatuko gara, gure akustikoen tartera ere Euskal Jasa ekartzen, tarteka hitz egin dugu hemen beste proiektu batzutaz ere, eta entzun ditugu, baina tira, horrelakoak ere, berri direlarik eta akaso izango ditugu laizten honek. Eta konturatu naiz gaur sintonian zehar, ez zaituztela aurkeztu. Oiana Maritarena, arratsaldeon. Arratsaldeon, nigo. Goiuri ez deiza. Arratsaldeon, oso ondo. Primeran, eta Maria Romero Laspiro ere gurean dugu. Arratsaldeon, Maria. Arratsaldeon, gaixo. Ondo? Ondo. Zer duzue maite? Oiana Maritarena. Miratzen nahi zea hasi markoet, ezta? Bueno, nahi bazu beste no maitetik hasten gara. Ez, arki, oso. Begira, nik uste asko maite detela, baina nik uste momentu honetan ere behar handia daukadala, eta horrexeatiko esangoet. Ez pentsatu ez erolago juri. Bale. Asko maite ditut, igande hoiek esnatu, eta ez zer egin behar ez tezun igande hoiek. Nik asteburu askotan lan iten dut, kanpuan izan ez azken asteburu hauetan, eta daukat kriston gogoa esnatu igandian, erlojuari begiratu eta, ai ama, egun oso daukat aurretik, gozaldu agian, eta berriz ere oera goxo juteko, hori maite dut, eta hori nahi dut. Asteburu honetarako plana, bixe, iganderako. Eta badukazu? Bai, asteburu honetan argi ikustet, eta nik uste horregatik, horregatik, bai, gehiago estimatuko etela, bai. Bidia. Bai. Bida, adibidez jarrezakezu proiektu hau. Bai. Igande goiz bat gustorazteko, Askotan plazerra da liburu bat hartzia gero momentu horietan. Eta laranjazuko bat ondua, bueno. Ja, osatzen nahi nahi. Pixkat estereotipatua dela, baina kafe usaina goizean, orako egun lasai batean, jazz, musika pixka bat, eta liburu bat, hori da, top. Guk kafian horrez beste zer ego juri, Maria. Esan behar nuen, joanik lana. Bai, baina goizeko kafe usain horrek, naizta kafeaz gustatu usainak ez dizue? Bai, usaiak jasan nahi gustatzen zait, bai. Puntu bat ez? Kolaka usainak. Bai. Maria Laspiurri... Neri kafiana piua. Gainera, naiz oso espresso kafearen zale, horregatik hili kafea dugu gurekin beti bigarren kafean, baina oso gustoko edo goizetan italiana kafe makina batek sortzen duen usaina. Etxean uzten duen usaina, ez? Beste espresoak ez duen besteko usainik uzten eta usain hori bai gustatzen zait. Usainekin lotuta, nire gaurko maite duta, goizean konturatu naiz, nintzen sofan jertxe bat tolesten, baztegit atzo erabilitako edo, eta gustatzen zait oso arropa bat bezperan erabilduzunean eta zorionez gero eta leku gutxiagotan erretzen da, eta orduan arropak batzutan egun batetik beste batzuetarako aukera ematen dizu, eukitzen duen zure bezperako perfumearen usaina. Eta batean hasi tolesten da, ondo zaitzen duen. Sentsazio hori asko gustatzen zait. Gero beste batena da nian usaina. Eta lotzen duzunean usai hori ez, beste pertsona batekin edo garai bateko. Bueno, hori ni... Bai. Ja, hemen egi denak kontatzen hasita asko gertatzen zait, Oiana Maritorenak batzutan ekartzen duen perfumearekin. Gogoratzen didala iraganeko gaztearoko norbait, eta bai. Eta hemen hasi gara jertxeekin, baina gaurko kamiseta ze bolita den ez diazu, esan? Ni lan kontratu naiz, baina, bai? Zeinena da?
Alex? Alik Sankim. Bai. Bai, non erosi dozu hori? Bada Grossen, denda bat, bertan bitxiak saltzen dituzte, oso gozapolitak egiten dituzte, badauzkate estampazioak, laminak, arropa, baina nik esango nuke bakarrik saltzen dela bertan euskal diseinatzaile eta bertan egindako gauzak eta baita denda kudeatzen duen pertsonak egiten dituen bitxiak. Gainera uste dut duela gutxi kolekzio berria estrenatu dutela. Bai. Rusin izenekoa. Norbaitek pista gehiago behar bali madu, Maria Romero Laspiurren gotorlekuan erosi noen kamiseta hau. Bai, oso politza gainera. Bai. Neri asko gustatzen jata, justo modelo hori irutzen jata oso politza eta gainera dia azkenengoak, ja, ez dituzte gehiago. Gainera, kopuru mugatutan egiten dituzte horreko izan. Bai, oso ondo da hori. Azkenean da, como edición limitada. Uste, kasu enten, 100 direla, izan daiteke? Bai, hor da. Hor jartzeu, zure kamisetan jartzeu? Zenbagarrena. 53garrena. 53, ez dakit jokurik ez dut egin. 53, 5 tiru, 5 gehiru 8, ez. 53 zenbaki polita. Yuri, zure maite duta? Nik maite ditut, maitasunagatik erokeriak egiten dituzten pertsonak. Bum! Hemen daude, hemen ari dira, Yuri eta Oianak elkarrikeinak egiten lasai, mikrofonoak itxiko ditut momentu batean, entzun, ezin saiestu eta larri sorkunde irigoraz, Asir Oleaga eta Julen Izarraren proiektu jasistikoa, Made in Euskadi. Bueno, jotillatu beharrekoa uste dut, ez? Ez gehiago behar Bai. Ez, bueno, eski Oianak gogoratu dit, lehen goizan komentatzen nahi dudan gauza bat, dara, Twitterren, pertsona batek, @Bilbao polizia kontuari idatzi dio esanez, aste asko igaro direla, azkenekoz harreman sexualak eduki zituenetik, eta pertsona bat ezagutzen ari dela, eta joan daiteken herri hortara, bere beharrak asetzera. Eta... Beharrak ez nahiak esango dugu, ez? Politagoa nahiak. Beharrak esan du beharrak. Bale, testualki da. Bai. Mutil honek esan du beharrak. Nere beharrak asetzera, joan daiteken beste herri batera. Eski, karo, aste asko da makizki gaixoak. Eta Bilbaoko poliziak erantzun dio. Arratsaldeon, ulertzen dugu zure egoera, hauek ez daude reflejatuta, ez dira islatzen legedian, orduan ezingo duzu joan. Baina lasai hartu, eta hau izan daiteke zuen amodio historiarako lehenengo froga bat, eta sorte asko bidaltzen dizuegu. Egiten? Bai. Oso ona, niko bai jaso dut. Erantzuna oso ona irutzen zait. Oso jatorrak, bai. Lasai, hartu lasai, hau izan daiteke zuen amodiorako lehen froga, eta sorte hon. Nik ulertu dudanagatik, baina egia da oso zaila dela ulertzen, eta ez da lanik egiten ez dugula ulertzeko. Benetan ulerkaitza da, Estatu Espainiarrak markatzen dituen legeak, Jaurlaritzak hortik egiten duen interpretazioa, Nafarroako gobernuak hortik egiten duena, hortik islatzen den informazioa, ez dakit komunikazio taldeak zertako ordaintzen ditugun diru publikotik horrelako estamentuetan, ze ez da posible komunikazio bat ateratzea eta inorez gai izatea, nabardura minimo bat egitea eta gauzak behar bezala azaltzea, baina uste dut, esan dutena dela, zure bikotearen etxera, joan zaitezkela beste herri batera, naiz eta bertan zure padroia ez izan, edo bertan zure bizileko ofiziala ez izan. Hori neguan ipentzatzen, eske imagina honi bizinei bat olosan dan ere mutila da nostin, zeitzen dugu. Bai. Baina... Baitasun probak, adierazi. Bai, gerra moduan, ez kartak bidaltzen. Hemen bideokonferentziak ginen litzugu behintzat. Bai. Baina, nire maite duta, eta hoi etzian, erlazionatuta daude, baina ez pentsa... Ez dela amodio romantikoaren inguruan. Nire egoera dela, bai. Izan, Eta norbait etorri zaizu burura hori esateko maite dut, norbaiten adibidea zeneukan hor. Bai. Enaiz ni, Ez, no? Takit. Badut lagun bat. Bai, denok izan dugu hori, komodin hori. Maria Romero Laspiur, zure maite dut azin da?
Ontsen pentsatzen zuen gauzekin kontuan eukita. Esnekan ezer prestauta orduan pentsatzen egona eta faltan botatzen dutena da juergan ateratzen. Juergan eta hurrengo eguneko ilusio hori zure laguneri kontatzeko juergan peso jatzuna, ez? Lehen gekaguna, neri ja astuta, janik astuta, zain beste denbora irten gabe. Konfinamendu badala eta ez dala, eta lana ez dala eta ez dala, oindala askoz nahi laurtetzen juergan olan juerga potente bat itxera. Baina gogoratzen nahi nire juergak, astetako juergak, eta hurrengo eguneko ilusio hori kontatzeko ze pasau sanatzo, danekin konbentatzeko, ez? Guai zegoa. Parranda on batek jende askorekin egontzarenean, gustora ontzeanean, dantzatu, elkar besarkatu, aspaldiko jendea topatu, hitz egin eta bla, bla, bla. Horrengo goizean, ez dizuzten nola tripan, ez dakit, Utsa. Bai, zerbait mugitzen, zerbait mugimendutxo bat, ez? Tripan zerbait, atzo zen gauza. Bai, niri gogoratzen nahi, juten nintzanean, Barcelonan negoala edo Ibarrera jun edo Lekeitira jun udan juten nintzala eta hainbeste denbora jendia ikusi gabe, juergan atera eta denekin topatu, zan, ez dakit? Subidoia. Bai, adrenalina punto bat, zekan. Ez? Bai, nik ala bizizan duet, eta aipatzen dudan tripazorri hori edo, ez dute harreman hori romantizismotik esaten edo harreman bikote edo ligatzearekin lotzen, gehiago hori energia txune hori ez, gau bezperan emeste jenderekin hain gustora eta batekin izketan da bestiakin da, hori bai. Aspaldiko lagunak topatu. Askotan igual jende askostuz ikusten kalian, baina juergara urtetzen zera eta topatzen dituz. Bueno, herrietan pasatzen da, azkenean tabernak beti berdina da nintzako, orduan edo poteoguan topatu. Edo juerga bat, espero desunez juerga bat begotan, hori dia pasada. Atera kafetxo bat hartzera eta errepende bueltatu horrengo goizian. Bai. Eta horrengo goizian biharamun pixkat eukitzen. Biharamunak badu zerbait ona, honi guztiak saiontan noiz bete patu duela, James Deanek esan zuen, berak elukela iniz abstemioa izan nahiko. Ze, pentsa, goizean jeiki eta jakitea, momentu oberik ez dela egongo egun osoan zehar. Eta jeak badu hori esperantzara kondenatzen zaituela. Biharamunak badu goizean jeiki eta esatea, ufa, hau okerra gora ezin da joan, honeko okerra gora ezin dizan, badugu tartea hobetzeko, badugu margena hemen eguna borobiltzeko. Eta esango nuke, hau kontzeptu hau osteopatian erabiltzen dute. Nahi osteopata dut, eta badaude kontzeptu batzuk oso frikiak osteopatian asko gustan ez ezkidanak, eta bat da steel pointa. Beraiek deitzen diote gorputzak olako momentu batean reset moduko bat egiten duenean, eta uste dut horre flujoen jarioan, eta olako askatasun bat sortzen dela, eta badaukate itxaso barearen kontzeptuare bai, eta badau puntu metafisiko bat osteopatian oso politia egiten zaidana. Eta niretzako ajegunetan egoten da oso garbi steel point bat. Eta zure gorputzak bapatean aje hori gainditu du, eta nik behintzat sentitzen dut gorputzak zama bat kendu duela. Gorputza harin dagoela, gorputza dagoela, berriro bizitzeko prest. Eta asko gustatzen zaite sentsazio hori. Hori da nire gaurko maite dut extra. Bueno. Presaka batean, aje egun batean, gorputzak jap egiten duena eta konturatzen zarenean. Ufa, ez dago ja. Banda. So keep your candles burning. Etzen duten uste poesia egin zitekenik erresaka batetik, baina... Ikusi dugu, baiat. Aje giroan poesia asko idazten da. Eta kanto asko idazten dira. Into my arms, oh Lord, into my... Nick Cave and the Bad Seedsen Into My Arms kantu hau aukeratu du. Gaur Maria Romero Laspirrek eta kantuaren azken akorde hauetan murgilduko gara, berarekin gaur jorratu behar dugun gaian. Artea eta heriotza, terrorea, pertsonaia fantastikoak. Badauka, hola... Ez dakit nola deitu. Sugerente xamarra da, ez? Kaso, hola. Giroan edo murgiltzen gaitu. Bai, gainera justo ontzen asteburuan da santu guztien eguna, eta horrekin erlazionatuta nahi neban gai bat topatu, azkenean hain generala da gaia, eta hainbeste gauza dauz kontatzeko, hasi naiz gauza prestatzen eta gero eta gauza gehiago ditut 10.000 gauza gaur kontatzeko, baina bueno. Zertzia, super moleskain zalea, ez dakit moleskain bada, baina olako eskuko agenda txiki zalea morratu, ez? Bai, ditut 10.000 ja dana gaztauta. Baina bueno, guai da, azkenean hori bai maite duten barruan, pila hortze jata topatzia
bai, oindala espaldiko, bueno, kuadernotxoak edo, eta irakurtzi idazten ebana, eta Bai. zelako letra eta marrazkiak. ez dakit. Oin dela gutxi, agenda horitako batean, moleskain batean, garai batean asko biltzen nuen, eta agertu zan etxean, ez dakit, erdi utxik zegoen, baino beteta zegoen zati hortan, ba, orain dela, ez dakit, 10-11 urteko proiektu Wow. baten negoziazio bilera, antxen eukan. Eta diru zifrak eta guztia agertzen zidan. Pero, holako agenda batzea poesi idazteko hartzen da, eta Bai, ez bai, dirutaz ez hitzeteko, baina ba, antzeuden. Eta gauza gehiago, ez? Eta Pezetetan egozan, za? hori guzti du, Bai. bera dela hemen euroan ziden bakar. Bai, eta ez dala. Naiz eta gu pezetatan dexente. Bai. Bizi izan dugean jana, Baina eurotan ere bai. eurotan ere bai. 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 Nik garai batean kostatzen ditzaidan etxe bizitzen prezioa eurotan planteatzea. Niri ondiokan, Pezetetan behar nuen. Oain ja ez, niko Niri ja, ondiokan. esaten diazu etxe bizitza baliutela Imagina, Bai, bia- mila- zazpirun mila euro eta ez da gizartan hoi. Bai, nik orain alderantziz izango nuke. Pezetetan, nik, ez dakit. Osa, zazpirun mila pezeta barkatu. Zazpi. Hori oso gutxi da ez, hogeita mar milioi pezeta. Ez que lehen esaten zeben, etxiak zen balio zuten, 50.000, ez, 50.000 peseta. Eta hori eurotan dia, 300.000 euro, ez? Bai. Buah. Bueno, horren merkia dira, bai. Oiek ez daude. Horiek ez dira Bueno, geratzen. leku batzuetan gutxi. Bai, hori da. Bai. Bueno, batzutan bai, beldurra ematen du, terror puntu bat ematen du, eta kaso terrorismo puntu bat badago etxe bizitzaren prezioen atzean. Atzo aritu ginen, eta aipatu genuen, ez, nola zelako negoziak eta sortzen diren etxe bizitzen inguruan, alokairu eskubideren inguruan, kanpotiarrak tartean aritu ginen, dagoeneko gure webgunean, naiz irratiaren, bigarren kafearen webgune atalean baduzue, eta saretan ere laizter elkarbanatuko ditugu. Ikusten, Baino- onda saria merezi dugu. Bai, benetan gara, interesagarri izan zen push dokumentalaren inguruan egin genuen hori. Baina gaur beste beldur batetaz hitz egingo dugu, edota beldurra baino bai, errorea, artea eta heriotzaren arteko loturaz, pertsonaia fantastikoetaz. Bai. Bai, Hasi. hasiko nahi, gaiekin, hasiko nahi. Bueno, hori, asteburu hontan Halloween ospatzen da. Bueno, Halloween asteburuan gutxi ospatuko da, ezin gara asko mugidu. Bada, ikusi dut ekokutxan edo dagoela zerbait, antolatzen dutela zerbait honen inguruan arratzaldean. Donostin, baina, bueno, holan juergan ateratzeko Halloween ez da egongo. Hori bai, mozorruak edo prestatzeko, igual oingurtian okurritzen jakuz, mozorro desberdinak koronavirusakin zer ikusia dutena. Bai. Eta bai, eta horre planteatzen dutzu, azkenean egon nahi pixkat topatzen ez, zeintzuk ziren lehengo itxurak eta zeintzuk jabetu ditugun poliki-poliki gure kulturan, ez? Eta egia da, pentsatzen dugun gauza asko, kanpotikan etorri direla edo kanpoko kulturatikan jaso ditugun gauza direla, egia da Euskal Herrian bebai betidanikan, bueno, ondala espalditikan, juten zirela hilobietara, eramatera janaria hildako pertsonei. Eta hori pentsatzen dugu bakarrik Mexikon edo ematen dela. Azkenean, bueno, kristautasuna pentsatzen zanez batzuk hiltzen zirela, eta beste batzuk hiltzen zirela, baina arima hemen geratzen zala, ez? Eta orduan, beraieri eramaten jako zen, janariak hilerrietara, kanposantuetara, pentsatzen, ondiokan beharra zutela jateko. Eta egun hauetan eramaten zen. Gaur egun galduta dago hemen tradizio hori, baina, bueno, badau Halloween eta Mexikoko kulturaren jaso dugun gauza berriak, ez? Adibidez, kalabazak apaintzeana, gero eta gehiago ikusten da Euskal Herrian. Ezena existitzen lehen. Eta kalabazak bebai argiekin apaintzen dira askotan. Hori bai, Euskal Herrian erritual bat zen lehen. Lehen, eramaten zian kandelak, eta pizten ziren etxeetan kandelak, hori, arimak erakartzeko. Egun hauetan arimak erakartzeko. Eta, bueno,
egia da, gaur egun ere, kalabazetan bakar sartzen ditugula kandelak. Hombre, Bueno, igual- harimak erakartzea, Ja, ez da ez pixkat dakit, arriskutsua, ui. Bueno, Depende txikitan zein ibiltzen ginen gui jara jolasten. Bai. la verdad, no sé, Nei ez beti duzu eman- jolasten nei Bueno. beti eman dit beldur pixka bat. Bai? horrek. Bai. Nik noiz baita egin dut, bai. Baina, baina edo, bai. Baina sinistu ala ez sinistu, ez dakizun egitxaz da, norbaiten mugitzen zeban, ez? Bai, hori, argatzen da. Beti izaten dira zalantza horiek, bai. Guk ere, ez dakit. nik ere baten, Bai. eta gero bat zeuden alako sinismenak gaueko 12 sagar bat buruan, kristal ispilura begira, satanas eta izan bat izaten bazen. Bai. ura Ala, agertzen begira, zala, nik eta- hori- Edo beste hitz batzuk, bai, hiru aldiz. Bai. Azaltzen zala norbait, eta... Bueno, nik bai. nahi dut Bai. jarri. Baina egia da, gure sinismenen jatorriarekin ere astontan aritu garela, lehen aipatu dugu sarreran Juan Ignacio Artxoagarekin, eta hori aipatzen dira, ez, batzutan Eskandinaviar herrialdetatik eratorritakoak diren sinismenak, aipatu genituen gure mitologiako batzuk, Nikolas txiki bera, ez, San Nikolas ere beste leku askotan ospatzen da, Europa erdialdean behintzat asko eta seguraski, lenguan Juan Ignacio esan zuen, Nikolas txiki ere Eskandinaviar txiki, jatorrikoa bai. zela, ezta? Bai. Bai, beraz, orain Halloween oso berria bezala da, ez? Azken urteetan gurera iritsi eta bapatean oso Halloween zale bihurtu da gure gizartea, baina nik uste datantzekotan izaten dela San Nikolas bera, ez? Hilabete berean behintzat. Abenduan Abenduan da, San Abenduan da Nicolas. San Nicolas. Hemengo konstituzio eta barreko Bai, zubian izaten hoi da. Aha. Bai. Alemani. Posible da, bai. Bueno, urrengo hilabetean. Bai, Hilabete bera. Bai, baina gaur egun ikusten dut gehien eramaten dana dela Halloween, Halloween. Egon zan bideo edo. Oso, audio bat. hori oso, aurten ez dakitu idaleko duten, porque ez da egon Bai, bai. Bueno, aurte sortuko dia igual etxean jendea. Bai, hori, nik uste dut, azkenen urteetan gehien ospatu dena hemen izan dela, hori, mozorratzia eta taberna askotan bai jaiak antolatzen dituzten, eta tabernako, dekorazioa zaintzen zuten, ez, tematika baten oinarrituta, edo, eta eta urten bastakit, igual urtengo dia umiak. Ja, nire etxe azpiko tabernan duela 3 astetik edo armasareak eta badaude jarrita. Eta pentsatzen honengatik izango Baina ez dela, zutelako garbitu edo? Baina izan zitekeen, baina ez, bai, apainduta daukate dagoeneko, aspaldi. Bai, gainera premisuak eta dan, egoten zian, ez? Nik ez dakit Donostin, baina beste Ibarren eta bazagoa zen inauterietan, eta ontzen Halloweenen bai, hasi zidan. Bueno, nahi mozorrotzeko aitzaki eugitza, beti gustatzen zait. Zera, nola, urten gainea. Eta zo esan inoterik izango ez dugunik. Inauterik, Ikusiko dugu zertan den Bueno, guztia. dena mozorrotu algara etxian. Bai, hori da. Eta, egon nahi pixkat, kuskusiatzen, eta dau pertsonai bat, modelo bat, dela Heidi Klum, eta Heidi Klumek beti urtero, Kriston festak ditu. Kriston festak itzan ditzu Halloweenen, eta jaskerak, eta, bera mozorrua dia pasada bat. Erabiltzen ditu asko, implanteak, makillaje, protesia, hori da, protesia, makillajeko protesiak, eta itzen ditu mozorro batzuk, diena benetan ikaragarriak. Eta beti antolatzen ditu bere etxean, bere etxean edo, beran manzioan edo, beran, ez dakinun, jaiak. Eta oingordian, egon nahi biratzen, zein izango da, 2008ko mozorrorik, ospetsuena, eta ikusi dut dela Zoom meeting. Bai, Zoom meeting mozorroa. Egia da, oingortian Zoom meeting, mundu guztiak erabili dugula. Bai. Ez, gehien erabilidan gauzia izan dela Zoom meeting. Lagunekin geratzeko, Bote bat hartzeko ere jende asko, bermu hartuko dugu. Lanian. Atzo ikusten hon Instagramen, norbaitek galdera botatzen zuen. Zen zango zenioke, duela urte bateko zure pertsonari. Batzuk erantzun batzuk zian oso filosofikoak, plan de, bastakit, ausartu hauek egitera, edo oso filosofikoak eta norbaitek jarri zuen. Zoom enpresako akzioetan inbertitu. Ze ona, egia da, ziur duela urte bete merke erosteko aukera gozala, eta oain... Eta ingortian atope. Bai. Hori izan da 2008ko mozorrorik lan ospetsuena. Eta, gero oso ospetsuak dira bai, mozorroak, ontzen ez jata etorriko. Ai, jolaztuko dugu mimika. Afrikar. Ui,
Mexikoko kalaberak. Katrinak. Katrinak, hori da. Katrinen maskarak erabiltzea. Oingortian, igual maskarillakin, invento biako dugu, ez dakit beste modu batera aurpegia margotzea. Bueno, baina integra da, ja da zaila dela. Edo, maskarilla... Maskarillak ja diseinu hori bera balin badu, gero margotzea hori jarraituz, ez? Guztiz. Maskarilla oso geldik ukibarko litzateke. Begia bakarri margotu. Beste guztia ja maskarilla... Edo goiti bera, maskara oso bat. Ez dakiz egatxik ez duten egin ahoan ja babesten maskarilla, mozorretako maskarilla sortzeko tailerra. Begira, bueno, bagian. Ez esan saltu, igual berritxarrakek saltuko ditu. Merchandisingeko enpresak edo... Bai. Berdina dira. Bai, hori izan alda. Maskarilla, mozorretako maskarillak. Eta, bueno, hori, Mexikoko Katrinak asko eraman dira azkenen urteotan. Eta, bueno, egon nahi pentsatzen, ez? Ze jaso dugun beste kulturetan, Halloween, Katrinak, Mexikoko oitxurak, ez asko, bueno, adibidez, Koko pelikula, ez dakit ikusi duzuten. Baina gainera hori da, hildakoen mundua eta bizidumenen mundua nazten du, eta gainera da superpolitza zelan dagoen esplikatuta. Bai, ikusi beharreko, bai. Eta bestik baita superpolitiak dira. Koko pelikula. Kabeak gitarra ere ez? Bai, gitarra jotzea. Bai. Beti ematen digu bildurra, ez? Bueno, niri txikitatikan beti bildurra ematen zestan kanposantuetara jotea. Bai. Eta aste honetan mundu guztia joten da, lorak eramatera, eta jo, niri kristonika ematen zestaten. Eta azkenean, nagusia zenean egiten, konturatzen zara, zerbait polita dela, ez? Judea bizitatzera, bueno, imaginatzera bertan daudela zure familiako pertsonak, eta jende asko juten da, ez? Berba egitera, patrian gertatzen da, patriako pertsona, ez dakitiko zidezuten, baina juten da, kanposatura berba egitera beran gizanarekin. Eta egia da, daudela, kanposantu batzuk direla, monumentuak, aldi berean. Kontau deste gaur justo goizian, Donostiko kanposantu bai, egiten dituela bizitagidatuak urtean zehar, eta beti beteta egoten direla. Ez nekien Donostiko kanposantua famatua zela monumentala zelako. Eta berezitasunen badaukalako horrela edo beste? Gaur guzti, gaur entera, nahi jo niño, ez? Ni ibilitan hau ninguro, baina ez dakit, badakite Alfred Hitchcock Donostiako zinemaldian egon zenean, demorasko pasazula bertan argazkiak egiten eta flipatu intziola polloek eta han ibilizala Bertigoren aurkezpenean Donostiako zinemaldian izan zen. Eta bertan dago Clara Campoamor. Bai, egia da. Bai, eta Clara Campoamorrek monumentua dauke Donostian. Bai. Ez eta asko ez dakiten. Guk ere duela gutxi jakin dugu. Bai, hor dago. Bai, non dago? La Perla parean, hor dagoen emakumea. Bai? Bai, bera. Vale, nahi konturatu. Bez, gehiago pasatu biara. Bastante ondo gehatzen da, ze badago hor inguruan beste bat, Don Quijote eta Sancho Panza da. Ez dakit, pixkatola. Bueno, frantzio xamargatze dana, ez? Bai, hori, azkenean kanposantu bai, monumentala dira eta artearen batokiak askotan. Ni gogoratzen nahi Parisera jo nintzanean, Parisen badaude bi, direla oso famatuak, bat da La Pere, La Choice, ez dakit frantzesez zelan esaten den, eta bestia Montmartrekoa. Eta, bueno, dira pasada bat, bertan dauden monumento gotikoak, hori, gero gainera famoso pila daude bertan enterratuta, eta, bueno, beti nik uste Parisera joten den jende asko edo gehiena, bertara joten dela, ikusteko toki bat bezala. Osa, Notre Damera zoiazen moduan, bertara zoiaz ikustera. Eta egia da, bildurra jote jatzula. Osa, hain politxa da. Daka, beldurtasun horrek daka zerbait politxa. Osa, algo bello. Ez dakit den ere, baina ez hor, beste mundu baten sartuko bazina bezala da batzutan. Gainera, ez dakit segaitzi, ni beti jun nahienean Parisera eguraldi kaskarra eta grisa. Eta ez dakit, toki horietan, nik uste politxagoak ikusten diala, eguraldi horrekin, eguzki batekin baino, bai, eguraldi eguzkitzu batekin baino. Ezagutzen duzu Gau Beltza proiektua? Ez? Nik uste lehen urtean lehenengoz izan zela, eta baduela, bueno, aipatzen ari garen guztionekin ikarrerezko lotura, ez da, beldurrak piztu iluntasuna bizi,
kalabazak ustu, kandelak piztu, gau beltza urriaren 31aren bueltan ospatzen da Euskal Herrian, ohitura zaharrak berreskuratuz, jaia berrasmatzen ari dira herriz-herri. Eta zuek zer ospatzen duzu, Bueno, bolako egitasmo bat lehen urtean sortu zen, eta, bueno, azaltzen du, pixka nondi datorren eta festaren aniztasun hori bilatu edo egin nahi du, Udazkenetik negurako egun gero eta ilunagoen bueltan, herritu ezberdinak egin izan dira Europa osoan, baita Euskal Herrian ere, urtearen eriotza, uztabilketa, hildako seniden oroimena, aipatzen ari garen kontu guzti hauek, barrura begirako ariketan jartzen gaitu urtaro honek, aldi berean iluntasunak eta eriotzaren gaiak elkar beldurtzeko, jolasean aritzeko parada eman ohi digu. Gurean ere badira, kontakizunak, kalabazak edo arbiak ustu, aurpegi itxura eman, kandela txiki bat sartu eta bide bazterretara argiztatuta jartzen zirenekoak, bizilagunak beldurtu eta hildakoen arimei bidea erakusteko jarriak, trailer bat osatu zuten, lehen urtean, dokumental bat ere bada tartean, eta urtean ere, abian da, ez da egitena da, datu zen honetan jarriko gara, beraiekin harremanetan, nola izango dugun COVID-aren giroan guzti hau, baina interesgarria da proiektua. Bueno, azken aldian nik uste urtero entzuten zela, herri batean edo bestean, hasiak zirela harimen gaua edo gauen beltza ospatzen. Berez, aspaldiko jai bada, neguko festen zikloko lehenengo jaia litzateke. Zentzeko esatea errekuperatu baino gehiago dela berrinterpretatu berrasmatu. Bueno, behin genuna zen berrasmatu, gu konturatu ginean gau beltza etzela festa bezala existitzen, orduan erabaki genuen festa bat nahi badugu, festorik guk berrasmatu behar dugu, Bai, aurpegia tapatu eta judentza. Inorrek ez jakiteko pozu zela. Eta ez dakit zer du, baina zerbait badu, erakartzen ditu bai. Eta gero dauka zarma berezi bat, iluntasuna dago, bildurra hor dago. Hor dago negarra, hor dago algara, hor dago irria, hor dago lagun artea, hor dago beldurra, hor dago karraxila, hor dago, askatze bat, orduan nik uste dut dela festa polit bat, kanpotikan barrura eta barrutik kanpoa ibiltzeko, hor muga hortan jolasteko festa polit bat. Eta zuek zer ospatzen duzu? Gau beltza. Bueno, bai, hasta. Nik ez dut lehengo gaur. Bai. Gaubeltza.eus atarian aurki dezakezuen inguruko informazio mordoa, Euskaltzalen topaguneare tartean da, horre kutseko gunearen babesarekin ere gauzatutako ekimena, eta azken finean, eta esan da, zela, egun hauetan hartuko dugu tartea sakonago aztertzeko, baina herri bakoitzak aipatu ditugun, ohitura guzti horiek nahiko anitz eta ezberdinak, eta abarduraz beteak dauden horiek, herri bakoitzak sortzea, berreskuratzea, bere festa, halako lan etnografiko bat proposatzen da, egin da, neurri batean, gaubeltzako arduradunek laguntzen dute, baina esango nuke bilatzen dutena dela. Herri bakoitzak bere lantaldetxoa osatu eta bere kabuz festaren oso parte sentituta hau aurrera ateratzea. 3 egun dauzkagu. 31 Obi. Bai, gaur 29. Akaso lehen di denbora emango du. Bueno, tira, esan dakoa, sakonduko dugula gehiago proiektuan bertan, baina hortxe interesgarria dela eta konturatu naiz, pixkat hitz egiten ari ginen guztionen arira ere oso lotua zegoela. Mozorro eta zaipatu ari ginen, Halloweenez, San Nikolasez, azken garai hauetan, urtearen azken txampa hontan egiten diren olako ospakizunetaz, baina artea eta eriotzaren artean, Maria, badago lotura estua horregatik hain zuzen ere ekarri duzu gai hau gurera. Bai, guztiz, azkenian artista askok eta artearen munduan asko hitz egin da eriotzari buruz, eta izango zen oso gai amplio bat tratatzeko gaur, azkenian 10.000 artistak garatu dute gaia. Baina, hori, kanposantu betaz berba egiten, badago kanposantu antzerako zerbait. Otizak egin zuena bertan beran Donostiako aitaren omenaldia dagoela ginen, Lesaka eta Oiartzun artean, mendian, bi herrien arteko bidearen puntu altuenean, bertan dago, Cromlech eta Dolmenan eta, Burdinaroko hierriak. Eta
kulto zentro bat zan, ez? Toki hori mendiura. Eta bertan, Oteizak sortu zuen bere omenaldia Donostiako aitari. Aita Donostiari. Aita Donostia zela, frailea eta musikaria. Eta, bertan dago Oteizak egin zuen monumentua, bai da eskultura bat, eta beste alde batetik, dago kapilla txikitxo bat moduan. Eta, da beste modu bat ikusteko kanposantua edo hilerria, ez? Azkenean da monumentu bat, pertsona bat hil zeneko omenez, edo, eta gero aldi berean dago Burdinaroko hilerriak eta sortutako eskultura edo instalazio antiguo batzuk. Eta oso espirituala da tokia. Da beste modu bat ikusteko kanposantu bat edo hilerri bat. Eta artea ezagutzeko, Oteizaren lana ezagutzeko tokia. Gainera mendira joan alzara, bueltatxo bat emon, eta gero ara heldu. Egia esan niri gogoa mandi juteko. Gaur bertan. Gainera mendiazkenean da puntu bat lurra eta zeruaren artean, ez? Puntu altua. Interesgarrian, norbaitek asteburuan, ez dakit, klaro, ontsen edo lezakagoa edo jartzunekua. Zeinentzat dago, lesaka eta oihartzungo beste guztiak ezingo gara hon. Bai, ez dakit osan nola di joan. Usted, zure... Ondoko herrietako, kirola egitea balin bada, ondoko herriera joan zaitezke. Bai, eta ondoko, uste lekuaren arabera oso desberdina dela, ere hori batek esan mugak eta... Claro, adibidez Donostitik nora joan algana. Nahi komentatu ziaten Donostik bazitu laukeraz berdinak, etzela bakarrik esan una, pasaia? Ez, omen da zerbait asko. Noski, lasarterekin ere egin bai. Baina, gare gehiago, eus? Bai, eta mendi eta horiorekin egingo du, Igeldoko auzoak horiorekin. Claro, Igeldo eta Astigarragarekin egingo du. Bueno, depende zein galdetzen diozun. Hori ere, oza, ondiokan ez da ofiziala? Vale. Zer, Igeldo Donostia da, no ez? Ni pentsatzen baina, independizauta zegoaz dela. Ez, nahiko mugimendu indartxo izan zan bere garaien, baina... Eta lortu zuten, baina ja. Te llevo en mi corazón y te acompañaré. Badakizu Oiana Maritorena oso Gustav Klimte zalea dela, Maria? Bai, asko gustatzen zait. Bai, niri bai, Izugarri. Gaina uste ezagutu nuela lagun batek bere agenda, olako kuaderno txikitxo bat zeukan eta bere argazkiekin, eta ez dakit hortik urte gutxita bien aju nintzan, eta bertan ere liburu bat irakurri nuen, hola novela bat, bere omenez, hola eskin, izugarri gustatzen zait, etor nintzen bienatik, aterkia, elbeso kuadroaren aterkiarekin, poltsarekin, denetari daukat. Bai, gainera beran estampatuak, ez? Azkenean kuadroa askotan agertzen dira lorak, oso preziosista da beran obra. Eta agertzen dira lorak, ez dakit kuadrotxoen kombinazioak, eta sortzen ditu estampatu desberdinak beran margoekin. Eta ez dakit, azken gauza utzik zute, ez dakit Parisen sekula ontzeaten edo espazio badago Les Lumières edo argiekin egiten dutena, eta bertan artista ezberdinen proiekzio modukoak egiten dituzte, eta duela pare bat urte jo nintzen lagun batzukin, justo Klimten erakusketa bat zegoelako bertan, eta zoragarria zen hor sartu eta irudiak egia daztirela kuadroak originalak, ez ezer, baino bere munduan goitik, betik, eskubitik, ezkerretik bere irudiak eukitzea. Pasada bat, erakusketa horiek oso politia die. Van Gogekoan. Iruñan? Parisen Van Gogekoan eta lurrean etzan da... Bai, hori. Beida. Zugarri, politia da. Lurrean etzan da. Bai, Iruñan ere hori begira. Bai, aurreko gonean belepoki buruz egiten egon niela, Klim, bebai, garai hortakoa da, margolaria, eta Bienan bizi izan, 19. mendearen bukaeran. Eta bai, berake, gai asko landu zituen beran karrera, baina holan puntu garrantzitsuena da, beti emakumearen figura eta edertasuna lantzen duela lan guztietan, ez? Eta bai, azkenengo lanetan dago beran lan bat, deitzen dela Muerte y Vida, eta representatzen du eskerraldean pertsona bat dena, la muerte, eriotza, dela eskeleto bat moduan, eta beste aldean agertzen da pertsona talde bat,
edenok bezarkadaka, patxoak ematen, danako lan, disfrutando de la vida. Eta beste aldean, hori, eriotza itxoiten, ez? Eta gustau jatan pila bat irudia, beiratu albaldin badozue Googleen, ze azkenean errepresentatzen du zuzea guretako bizitza eta gozamena. Eta, Klim gainera hori oso preziosista da. Orduan, alde batetik ipintzen da irudi bat dana oso, irudi satar bat, eta beste aldean da bizitzaren gauza onak direla maitasuna eta gure zenideekin kontaktua. Eta guain izan Ontxe faltan botatzen duguna. Eta, iruditzen zitzaidan, proposa ez gaur ateratzeko eriotzari buruz aipamena eginez. Garai hortako baizira Xele pixka beranduago hasi zen, oso gazte hil zan bai, hil zan gainera de gripe espainola, osea, gripe espainolaren gatik, 1918 urtean, eta berak margotu zeban beste obra bat, la doncella y la muerte, la muerte y la doncella, eriotza eta doncella. Eta bertan errepresentatzen zuen bera, gainera Xelek daka zerikusi handia Klimen lanarekin, baina askoz espresionistagoa da beran lana, eta satarragoa ez dakitzen lan zan. Ez que satarragoa ez da, niretako oso politxa da, baina da brutuagoa, ez? Zikinagoa, arroskagoa. Eta bertan errepresentatzen da bera, beran amantea izandako batekin. Beran amantea zen, kaleko emakumea, modeloa oso gaztetatik Klimentzako modeloa izan zen. Eta beti, itxura txarra zekan, andra bat, garai hartan, imaginatu Bienan, zelan begiratzen zioten artistei eta beran ingruei. Eta Xile oso famatua zen Bienan, eta zegoen neska honekin maite mintuta, baina, klaro, hain txarto ikusten zen erlazioa, azkenean berak, hautatu zuela, beran parean bizi zen familia on bateko beste emakume batekin eskontzea, eta neska ustea. Eta kuadro honetan errepresentatzen da pixkat agur hori, ez? Agur hori, en plan, usten dutzu eta ez dakize pasauko dan zurekin. Ze tristea. Eta egia da, emakume honek, Xelekin utzita gero, hasi zela enfermera moduan lanean, eta gerrara jontzan, ez lehenengo gerra mundialan. Eta bertan kaxotasun bat harrapatu zuen, eta 2 urte beranduago hil zen. Eta beste 2 urte beranduago, Xele eta beran emakumea hil zeren gripearen gatik, beste pandemia mundial baten gatik. Bueno, es que historia ziklikoa da. Bai. Así que eriotza bazetorren kuadro bat agero. Bai. Imaginatzen dut Goiuri, nik esali hori esan izan banu. Ja. Badago beste eske muturrak ikuten dute elkarra, horako eskat kuñatu esaldi, ez? Bai. Ez da. Ez. Baina, Bai, egia da, bestalde, badagoela puntu zikliko bat, behintzat pandemi dagokionez, zoritxarrez, gertatzen direla berriro. Berriro gaude bueltan. Eta hori, beste, garaikidea zen beste artista bat, Bienan ez, baina bai Oslon, Noruegan, eta Munch, eta bere kuadroa, El Grito, dela kuadrori famatuena, bebai, beldurrei egiten dio referentzia, bai. Beldurrei, barruan dakagun ansiedadiei, eta hori, barruan ditugun beldurrei, zelan ateratzen ditugun kanpora. Eta, oso famatua izan zen. Eta oso ondo dago inda, zenik kuadro ikustet, eta sentitzen dut. Beldurra, antxietatea. Bai, berzio desberdinak egin zituen gainera kuadro bere horretaz. Eta, formatu ez izan daude, ez? Litografia daude, gero margotuta nik uste pare bat aldiz edo 3 aldiz, dagoela kolore desberdinetan, eta, Munch oso espresionista zen, eta kolorearen erabilera oso garrantzitsua zen berantzat, eta, kuadro honetan igartzen da bai, ze garantzia daukan espresatzeko koloreak. Ez da, beltza bakarrik ez duela ematen, inkomodidadea, ez? Azkenean koloreek bai eman dezakete, bildurraren representazioa.
Eta bueno, eta muntxetik pasatuko gara Andy Warholera. Andy Warholek hartu zeban muntzen obra eta egin zuen serigrafiaren obra bat, serigrafiatuz lan hau tela baten, zetazko tela baten errepikatuz. Serie bat sortuz eta horrela sortuz kuadro batetik produktu bat. Bueno, pixka jolasten zuen honekin. Eta bai, Andy Warholek bai beti jolastu izan duela heriotzaren eta bizitzaren joko honekin, beran obran. Askoz be profundoagoa da beran lana pentsatzen duguna baino. Esan behar izan, tomate sopa, eriotza... Ez, baina adibidez, Marilynian lana, horrek eriotzari buruzko lan bat da. Da, enpixkate, zerbait polita eta zelan galtzen denez, zelan sartzen garen, eta zelan zerbait polita ez den betirako, ez? La belleza efímera. Eta Andy Warholen lanan nik uste dut inorrek ez duela inorrek, jende gutxik ulertzen duela danan moduan. Azkenean oso popularra eginda eta asko ikonikoa bihurtu da, baina ez dugu ulertu berak zer zekan atzean espresatu nahi zuena. Eta gainera, Andy Warhol gaixotasun pila bat, txikitatikan gaixotasunarekin bizi izan zen, horgaitzik beran lanak daka garrantzi asko telebistaren eta famatuaren munduaren mondari buruz hitz egiten duela. Azkenean pasatzen zuen denbora asko etxean eta ikusten zuen pila bat, telebistako programak. Eta zer zegoen atzean ikusten duguna eta zer dan egia eta zer dan gizurra eta zelan zerbait polita beti bukatzen den, ez dela betirako zerbait, ez? Sartasuna eta hori dana. Eta beran lanean asko reflejatzen da guzti hau. Eta, Entxe Andy Warholi kantua eskenizion David Bowiek, 1971an. Hanky Dory diskoan. Like to take a cement fix, figure standing cinema. Dress my friends up just for show, see them as they really are. But the people in my brain, 2 new pens to have a go. I'd like to be a gallery, put you all inside my show. Andy Warhol looks a scream, hang him on my wall. Andy Warhol, silver screen, can't tell them apart at all. Hau zenuten kantu hau? Ez? Eta niri David Bowie pia hor zajata, baina ez dagoen ezagutzen. Ni sonazi diten zerbait bat zegoela, baina bila jarri naiz, ez dizuet. Saria eman behar digute. Donostin den da badago Hanky Dory izenekoa. Eta taberna bat, Warhol izenekoa. Bai. Hori, badaude pila bat artista, ointzen hasten banai berbaitzen, ez dugu nahi geratu. Eta, egia da, eriotza mundu fantastikoa pixka bat egin daudela. Eta, erdiaroan asko eramaten zen, bestiarioa, ez? Eta, badago kuadro bat, 1400 dena janban eikena, eta deitzen da El Juicio Final. Eta bertan, aipatzen da pixkat hori, ez? Zen beldurra dagoen infernura joateko, eta bertan dagoen fauna bildurgarri horretan sartzeko, ez? Berak egin zuen diptiko bat, non alde batean presentatzen zen San Juanen eriotza, eta beste aldean agertzen zen, zelan El Juicio Final, azkenengo hauzia, ez? Non, agertzen dira kruzifikauta Jesu Kristo eta beran apostoloak, eta gero bekaldean dago pixkat beran santu guztiak, non behian dago San Miguel, San Miguelek aukeratzen duela zein doian zeurura eta zein doian infernura. Infernuko atea, ez? Eta, San Miguelek normalen... Ez dakit ikusi dozuten kuadroa, baina da, pasada bat. Urrengo goizean ekartzen di infernu azuretzat. Ez dakit ikusi dozuten erbait kuadroa, baina da, pasada bat, detaile pila bat, eta,
topatzeko gauz da, pixkat horror bakui. 10.000 pertsonaia agertzen dira, batez ere infernuaren aldean. Baina, garai hortako artean, ez dakit ze puntutan egongo zen hau, baina nik uste dut gaurkotasuna handia duela. Nik bai topatzen diote antzekotasun asko gero etorriko zen Boskoren fantasia mundu horri. Eta egia esan, niri adibidez, Boskoren El Jardín de las Delicias ere pila bat gustatzen jata, eta sortzen duen mundu fantastiko hori, fantastikoa dela iruditzen zait. Prado Museoan ikusi da gainera beran lana, nahiko gertu, Madrilen, montxen ezin gara jun, baina denbora dakagonia majonal gara. Bai? Eta nik uste dut interneten bidez, topatu balitxugula kuadroak ikusteko. Nik uste dut badutela hola harreman moduko bat, ez? Mundu desberdin horiek zerua, infernua eta Boskok ere badu, ez? Bai. Jardín de las Deliciasen hiru zati horietan, ez? Hori, triptikoa da baita, eta da pixkat sobre la avaricia, ez? Uste dut, la avaricia edo la gula. Bai, dia pekatuak, ez? Pekatuak errepresentatzen dira Jardín de las Deliciasen. Eta, azkenean hori gaurkotasun pila badakatez, ez? Gero eta gehiago ikusten da, ez? Gaur eguneko artean eta komikiaren munduan, artista daudela, beran, sortze dutela beran mundu fantastikoa, eta adibidez, ondo asteburuan dago artista bat, Itsas Museoan egiten duela, aurreko gunean egon nirela berba ditzen, Itsas Museoan egiten duela fanzine tailerra, itsasoko monstruo fantastikoei buruzkoa. Beraz, gaurko asteburuko plana badago, honi inguruan. Eta bai, gero eta artista gehiago, adibidez, Mabel Estebanen lana, ez dakit ezagutzen dozueten, ilustratzailea da, eta berak bai hori sortzen du, itzen ditu ilustrazio batzuk oso lotuak mundu fantastiko batekin, eta monstruarioarekin. Eta Raiza Alabarena bai, Raiza Alabara, ez dakit ezagutzen duzuten, bai ilustratzailea da, Amurrikoa, eta berak bai, nik uste dut badakala Bosko eta Maneikin, izan flandiarrak oso arrara. Bai, oso arrara. Beran, referentzia moduan ditu, nik uste dut beran lanean. Ikusten malin badozute, gaurkotasunera ematen dituan gaiak dira. Gauza bat ingo dugu. Urrengo netortzezanen, itengo iguzu, loreak eta... Gauza politzak dira, gauza guztia, beldurrezkoak, baina politzak. Zuek inoiz izan dezue etxean monstru eta zari zaret eta armairuan gordeta monstru bat izatearen beldur hori? Oe azpian. Entzun barrezue Luis Ramiroren kantu hau, El monstruo del armario. Historia politika, modi historia bada, baina armairu batean dagoen monstru baten aitzakipean gertatzen. Eta dagoeneko arratsaldeko 5 atzean utzita baditugu, beraz, tita agendari heldu eta segituan Pantxika Teierarekin ere egon behar dugu. Beraz, Maria Romero Laspiur, borobiltzeko zerbait aipatu nahi balin baduzu, hauxe da zure momentua, eta beste laurari. Bai, azkenengo gauza, egiaztan, egon nahiela pentsatzen bebai, netorren migian, eta gogoratu nahi, jo nintzela erakusketa batera, gutxitan pasatzen jatala hau, baina, benetan jasone bala impresio bat eriotzarena erakusketa hortan, eta esan Damien Hirsten erakusketa bat Londreseko Tate Gallerin, berak lantzen du asko eriotzaren gaia, eta, ez dakit ezagutzen dozuten beran lana, baina famatuak egin ziren beran behiak formolean zertuta, instalazio batzuk, eta egia zen pasada zela, transmititzen zuen eriotzaren sentsazio hori. Usainen gati batez ere, azkenean formolak sortzen duen usain hori, eta del podrido, ez dakit. Pasada bat, benetan. Maria Romero Laspiur, mila esker. Datorren saioan berriro helduko diogu gaur, aipatzek ekeratzen zaizkigunei. Urrengo saioan aipatuko do zerbait politxagoa. Ez hau politxagoa, bai, goiuri, igual zerbait lorekin. Agur denoi. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
ari gara ikusten, eta baita entzuten ere, Oiana, Zinetikaren 5. edizioko bideo hau, indarrez, energiaz, eta Bai, batez bai. ere disiplinaz betetako proposamena. Hori da, bai, dantza, zinema, teknologia guzti hauen arteko erlazioa erakusten dute eta gainera denetarik ere eskaintzen dute, bai laburmetrai ezberdinen proiekzioak, masterclassak, tailerrak, ikuskizunak, ordun bada jaialdi bat oso borobila dena nik uste. Eta gainera hiriburu ezberdinetan ikusteko aukera dago, bai Donostian, Bilbon eta baita Iruñean ere, eta data ezberdinetan. Donostiakoa dagoeneko pasa da, urriaren 23 eta 25 artean izan zen, baina Bilborako oraindik gaur ere badago aukera, atzo eta gaur izango da, eta Iruñarako berriz asteburu osua dugu ostiralean, larunbatean eta igandean. Beraz nik uste oso proiektu interesgarria dela, baina sakonago ezagutzeko bere zuzendariarekin hitz egingo dugu jarraian, bera hemen dugu gurekin, Laida Aldaz Arrieta. Arratsaldeon, Laida. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zabiltzate, Zinetikaren barruan buru belarri, ezta? Bai, bueno, hementxe gaude ez, lan, gainera aurtengo edizioa hain, bueno, arraroa izan da ere ez, egoeraren gatik eta, klaro, lana bikoiztu, hirukoiztu eta laukoiztu egiten da batzutan, ez? Orduan, bueno, nahiko nanketuta gaude egia esan. Baina oso garrantzitsua iduritzen zaigu ere, jaialdia aurrera eramatea. Aipatu dugu Bilbon eta Iruñean oraindik badituzuela gauzak edo eskaintzeko. Konta iguzu gaur bertan adibidez Bilbon zer ikus dezaken ikusleak edo zer jaso dezaken? Bueno, Bilbon gaur ikusiko dugu dokumental txiki bat emakumearen egoerari buruz euskal kiroletan, 12 minutukoa, eta gero ja, bueno, 4 pelikula gure Open Screen sailaren barne daudenak, eta gero gure sail ofiziala. Gaur da berez Bilbon dagoen pelikuletan dagoen programazio potenteena, sail ofiziala erakusten dugu. Eta Iruñean berriz, astebururako dokumentalez gain, beste hainbat gauza ditugu, ez? Tailerrak, masterclassak, denetari daukazu. Bai, bueno, zinema proiektzioetaz aparte, gure laburmetrai hauetaz aparte, badugu masterclass bat Jakob Van Dormal eta Michel Landemeirekin ostiralean, nun Jakob Van Dormal da zinema zuzendari oso ezaguna eta Michel Landemei koreografa. Haiek bikoteak dira eta duela urte batzuk elkartu ziren nolabaiteko performantzak batera egiteko. Orduan, hitz egingo dute bere performance krisen krairi buruz, eta hau da performance bat nun dantzariek beraien behatzak, eskuetako behatzak mugituz. Pertsonai bihurtzen dituzte eta miniaturazko set batean, ez? Orduan gero kamera batzuk aldi berean batera filmatu egiten dute gertatzen ari den guztia eta pantaila batean pelikula bukatuta edo erakusten dute. Orduan ikusleak badu making ofa eta pelikula batera ikusteko aukera, ez? Hori nanodantza moduko zerbait da edo ez dakit nazio bideo bat ikusi nuenik, ezta? Bai, deitzen zaio, eskuetako batzak mugitzen ditugunean, pertsonaiak balira bezala nanodantza deitzen diogu, ez? Eta gero badugu ere performance bat Ziomara Ormaetxerekin igandean, nun berak benetan live edo, zuzenean, dantza egiten du proiektzio batzuekin. Eta goizeetan Bekizigilzekin dugu lantegi bat inklusioaren arloarekin egiten duen lantegi bat, non berak lantegi konkretu hontan egingo du lan dantza duten jendei, zenolako instrumentuak edo eman inklusioan lan egiteko, ez? Eta gero Jon Maiaren masterclassa ere Pablo Iraubururekin Bizimira dokumentalaren inguruan, ostiral igandean ere. Denetari, beraz, Beraz, plan borobila, aipatu dugu dagoeneko, gaur Bilbon izango dela, saioaren jardunaldiaren bigarren eguna, Donostian dagoeneko igarotakoa, eta asteburura begira urriaren 30 eta azaroaren batean Iruñean izango dela. Beraz,
Gonbitea luzatuta. Gonbitea luzatuta, Bai. eta jendeak egin ditzala egin beharreko planak. Beti ere, egoera honek baimentzen digun tarte eta espazioetan, baina Bai. tira. Bilbotarrak. Bueno, jako eta Michelen masterclassa ere streamingen bitartez egin dezakete Gipuzkoa eta Bizkaian bizi diren guztiok. Orduan ba. Ze ordutan da Aukera hori hori? ere bai. Hori da arratsaldeko 4:00, 6:00. Zinetika Eta gero ba galderak eta ere egingo dizkiete artistei. jarraitzeko irubebikoitza zinetikafestival uberekin.com. Hori Bai, izango da, hori da. hori da webgunea, eta bertan izango da beraz streaminga jarraitzeko aukera, ez da? Streaminga jarraitzeko aukera lehenago inskribatu behar dira eta han emango zaie zumen linka edo. Zumen bitartez linka bat, bai. Primeran, badakizu zer egin behar duzuen, eta ze plan sorta aurkezten dizuegun ostegunero arte eszenikoen inguruan hemen bigarren kafean. Laida Lazarrieta, mila esker, eta, Bai. bueno, doala ondo. Eskerrak zuei. Bai, eskerrik asko, eta horixe, gozatu, eta joan dodila dena albezain ondoen, eta jende animatu dodila, zuenera. Bai, mila esker zuei. Zuri, aio. Agur. Baina plan gehiago ere kontatu behar dizkizuegu, ze Oiana Maritorenak baditu prest, asteburura begira, dogortik aurrera begira, dauzkagun, beste itzordu, Oiana. Bai, espero dugu, ez direla bertan geratuko, baina, bueno, guk bazpare esan ingo ditugu eta jende anima dadila. Gaur hasiko da, Azpeitiko Euskal Antzerki topaketa. Gaurtik azaroaren 20 arte iraungo duena, eta, bueno, sakonago pixkat, seguraski datorren astean edo hitz egingo dugu bertako norbaitekin edo, baina asteburu honetarako badaude ikuskizuna, gaur bertan matriuska, guzti hauen inguruan aritu gara pixka bat, ostiralean erlauntza egongo da, larun batean kaskarot, eta igandean berriz fadoak entzuten zituen gizona. Ordun hori Azpeitiko Euskal Antzerki topaketen barruan. Eta Azpeititik Azkoitiko aktore batengana salto egingo dugu, Jose Cruz Gurrutxagak ostiralean urriaren 30ean Sestaon umorea bere ikuskizuna eskainiko du, umorea izeneko ikuskizuna, atxaldeko 7:00. Eta egun berean, Eibarren dantza ikusteko gogoa duenak ere, dantza ikusteko aukera izango du, The Big Game ikuskizunarekin. Bai, ez dakik? Izena behintzat. Bai. Ordutegia 8:00 dago oraintxe, baina hori da, entzule izan behar diegu, bai antzokietara, kontzertuetara, dantzara, edozein emanaldira zoaztela, ezpada, bai estatu ordutegiekin, oraintxeko bida dela eta izaten ari diren neurriekin, askotan aldaketak izaten ari direlako. Beraz, ez geratu zibililo, eta adi izan gauza. Baina, ze garrantzitsua, Laidak esan duen bezala, naiz eta zaila izan, gauzak egitea, eta aurrera ateratzea, eta horrekin, ja, konforme horrekin. Zalantzari gabe. Bai. Eta ostiralean bertan, tombola hemen izan genuen agurtzen egin txabarraga gurekin ere, eta tombola ikusteko aukera izango da txaldeko 7:00 Hondarribin. Hori seguraski ordutegi egokia da. Gero etxea bueltatuko. Bai, hori da, denbora daukagu, 11 arte. Eta larun baterako proposamena, adibidez, Hondarrun, izango da txaldeko 8:30 oraingoz, gorria ikuskizuna, askotan aipatu dugu, eta beti esaten dut, ekarri egin barritugula, gonbidatu barritugula. Miren Amuriza bertsolari eta Askoa Etxebarrieta flamenko dantzarien arteko elkarrizketa hori, ikusteko aukera izango dute Hondarrura hurbiltzen direnek, eta, bueno, ikuste, lan interesgarria elkarrizketa hori politxa izan daiteke. Bai. Eta beste proposamen bat larun baterako, Gazteztenan Donostian, Loser, Mujika eta Osak egingo duten lana, eskiniko dute bertan. Eta amaitzeko iganderako bi proposamentxo. Bat Gasteizerako eta familientzat izango da hau. Eguerdiko 12:00 uniko tronutik kendutako printzea izeneko aur jarduera edo aur ikuskizuna. Eta horrez gain, Donostian arratsaldeko 5:00 eta 6:30 bi pase egongo dira. Elirale konpainiak eskainiko du lana. Eta Laister gurekin izango dugu bere sortzailea. Pantxika Teieria Bideondo. Donibane Loitzuneko dantzari, koreografo eta Elirale dantza konpainiako sortzailea. Ama Urruñakoa eta aita Azkainekoa izanik, mendi eta arrantzale kulturak ditu barnean nahasirik. 3 seme-alaben artean zaharrena, txikitatik izan zuen dantzarako zaletasuna, eta begiraleak dantza herrikoi taldean aritu zen. 13 urterekin,
Gurasoei dantza ikasi nahi zuela esan zien. Pariseko kontserbatorio nagusian aritu zen dantza ikasten, eta lesio baten ondorioz, 1989an bertan burutzen ari zen ikasketak utzi behar izan zituen. Sorterrira bueltatu eta berriz ere begiraleak taldean sartu zen. Ikasketa arruntei lotu eta Espainiar letra eta zibilizazio deu diploma eskuratu zuen Bordeleko Unibertsitatean. Hala ere, bere barnean oraindik ere dantza lanbide izateko grina zegoenez, 1986an Bordeleko CPDM eskolan dantza irakasle diploma erdietsi zuen. Harrezkero, dantza munduan buru belarri aritu da, bai sortzaile bezala, baita irakasle edota beste ardura batzuk izan da ere. Maritzuli dantza tradizionaleko konpainian formakuntzaren eta garapen teknikoaren arduradun ibili da. Gillette Leipzig Ballet Eskolan dantza klasiko irakasle. Heziketa munduan esku hartu du hainbat ikastolatan dantzaren hastapenak 4-11 urte bitarteko aurrei proposatzeko, eta euskal dantzarien biltzarreko animatzaileen formatzaile gisa ere aritu da, beste lan batzuen artean. ...2001an Elirale konpainia sortu zuen, urtero koreografia berri bat eskaintzen saiatzen den konpainia. Beraiek, publiko gazteari zuzendutako sortkuntzak egiten dituzte batez ere, antzerkia, musika eta dantza kombinatuz. Dantzari, antzerkilari, idazle, musikare tartean aritzen dira lanean, eta honako obrak sortu dituzte beste batzuen artean. 001, Eden, Andante, Eskiz, Exuberanz, Iruki Lauki, Kadira, Otio, Ninika, Arta, edota O. 2009an, Jon Maiak zuzendutako Errenteriako Kukai taldearekin hasi zen kolaboratzen, eta 5 dantzari eta 2 perkusio jolerentzat sortu zuten Soka izeneko pieza. Eta horrez gain, Kukairekin, Soka 2 eta Fight for Fandango ere sortu ditu koreografioak. Beste hainbat elkarlanetan ere aritu da gure Pantxika. 2014an adibidez, Christoph Iriart, Arkaitz Miner eta Jokin Irungarai musikariekin jauzi sistema aztertu zuen, eta ikerketa lan horren ondorioz Xiiko emanaldia sortu zuten 2016ko otsailean. Pantxikak ez ditu dantzaren munduko etiketak maite, berak maite duena dantza bere osotasunean da. Gaurkoan honi eta beste hainbat konturi buruz hitz egiteko parada izango dugu. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Pantxika Telleria Bideondo. Mila esker. Ongi etorri. Eta arratsaldeon. Arratsaldeon. Guk Pantxika egiten dugu bigarren kafe izeneko saio hontan eta kafe hutsa izeneko tarte honetan, arte eszenikoen protagonista gurera ekartzen ditugun tarte honetan, beti lehen galdera bat, kafea gustoko duzuen ala ez? Eta estadistika sortu behar dugu horrekin. Begira. Bai! Ni naiz hemen Pantxika kafe zaleena eta askotan arte eszenikoen giroan hor txibiltze gara, kilikolo baina. Etxetik egunero ateratzen naizelarik, edo jotzen dut Donibanera amarekin kafe hartzeko Kosmoan, eta amak egunero hartzen du bere kafea Kosmoan, edo azkainera noa, Zubiko hotelera eta han topatzen dut aita. Eta gero lanera no. Begira, zenbat baite dudan kafea eta kafeak ekartzen duen lotura. Bigarren kafeko gonbidatu aproposenetakoa, Pantxika Telleria. Bueno, lehen agendan aipatu dugu, Donostian izango zarete igandean, ikuskizunarekin. Lehenengo galdera hortik joango da. Konta iguzu pixka bat ikuskizun honen inguruan. Bai, kontatuko dizut, baina zerbait zehaztu nahiko nuke nire biografia. Egin baituzue, eta biziki unkigarria atseman dudarako. Bueltatu naizelarik Parisetik begiraleak dantzataldean sartu naiz, eta Euskara berriz ikasten. Eta urte horietan, Euskara galdua nuen, urte horietan ibili naiz aikatik, bai ikasten eta garaian, 1989 zen, erakusten ere zen, eta hemen iparaldean erakasle gutxi zeuden. Eta Espainiar letrak egin baditut, da Bordelen egiten altzelako Euskara. Eta begira, 89an, ni sortuan naiz 92an, beraz 17 urte nituen, eta intuizioa nuen nire aizparen bitartez, behar genuela gure hizkuntzari lotu, eta ikasi
aitak biziki ontsa daki, azkainetik biziki euskara edera du, baina psikologikoki berak ezin izan digu pasa eta gaur egun nire seme alabekin hortan ari da, euskaraz ari da, baina beraunaldi hortan nahi nizuen zehaztu gu hemen iparaldean zuekin komunikatzeko eta lurraldetasun hori aldatzeko, muga gainditzeko behar genuela ez berriz euskara hori lotu. Eta eskerrak egin nuela bideo hori, intuizioz, eta gaur egun idekitzen dizkit hizkuntza minorizatu hau. Idekitzen dizkit ate pila bat. Eta, begira, bai, Donostiara goaz ematera zera igande untan, eta nire lana, koreografo gazte gisa, lehenbizi izan zen sailkatua Euskadi mailan 2002an zera han hasi ginen, zuen eskualdean hasi ginen gure emanaldien garatzen, eta orduan azkenean dugun indar honi esker euskaldunok, eta ninago erabat idekia mundura, nahi dut joan mundu osora, Japoniara ere gure han baitut so agio izeneko euskaletxeko japones... Tira, so hagioren laguna zara. Nola? So hagioren laguna zara. Baiz, eta Bordalen elkarrekin ikaskideak izan ginen, eta ez ginen ausartzen berari, joan ginen Bordalen itxoiten ginen euskal klasea hastea, unibertsitatean, lagun batekin, eta gibelean japones bat, eta gu frantsesez, eta berak, ez, hori izan zen gure lehengo kontaktua. Nik euskara dakit, baina frantsesa ez dakit, onera etorri naiz frantsesa ikasteko, eta autobusean sorekin zenbat iriz eta biok euskaraz, eta jendeak begiratzen gintuen horrela, ze ongi ari den neska hori japones ez da ni, eta soren kantuak oraindik buruan ditut mo ikutsuneruto, eta uste dut mundua idekia dugula, hori, nahi badugu. Eta orduan, hori importan zaite haitea, zenta azkenean ikusten dira bakarrik agian etapak markatuak direnak horrela, baina agian sendretatik goazelarik bidekitzen dira agian bide askoz garantzitsuagoa. Te politia? Bai, eta pertsonaia xelebre eta maitagarria da, xo jagio, bai. Japonian baditugu bereziki bi eredu, bera eta Hiromi Yoshida. Hartu dugu hemen ikastolena. Etorri zen onera Denibaneko ikastolara. Mikel Ibarguren idazlea dugu eta lagun mina hemen Ziburun, eta horbildu zuen bere lana eta oso interesgarria. Jende zinez interesgarria. Haiek kontatzen dute Euskal Herria etorri eta Hiromiren kasuan esaterako berak espainolez etzekien, eta Donostian denda batera joan euskeraz eta ark ez ez, eta honek, jo, batira, nik euskeraz edo japonian ez dakit, eta ala nola moldatu zela, eta xo kontatzen du, Frantziara iritsi eta hori trenean euskaldun batzuk entzun, eta ark haien gana jo euskeraz hasi, eta haiek beldurtu egin ziren, nondik atera da, tipo. Eta gero festa bat onturatu zuen, sok, Euskal Etxeko gazten artean guginenak eta bere japongo komunitatea, eta egin ziguten orako afari mezoragaria beraien kulturakoa, eta somununua zen. Ipina zigun olako hemen, bakizu behar genuen izarri gure izena, eta bakoitzak genuen beste kultura bateko binomoa. Ordonik banuen dantzari bat, noskin nire parean, japonesa, eta berarekin tokatzen zitzaidan, elkarrizketa eramatea gau hortan, ez da gero, bagenek zer dutan din, eta zer dutan joan. Hori ere oso xeetasun. Eta urtero, idazen jogo elkar, bederen opatzeko urte berria, eta berriz zonbait zuen emaiteko. Zorionekoak zuek. Bada 30 urte. Pantxika, zorionekoak zuek, nik xo jagirekin Japonian Osakan egon nintzenean, bertan, euskal kulturaren inguruko hitzaldi batzuk antolatu zituen, eta menua euskal janariaren inguruan zen. Eta antxe topatu nuen Tolosako babarrunen plater bat maiganean, ni Tolosar izaki. Eta babarrun haiek ikaragarri goxoak ziren, eta altxa eta sukaldera joan nintzen, esatera, izue, hauek nire Tolosako amonak prestatzen dituen babarrunen mailakoak dira. Eta sukaldariak arro atera zidan Tolosako babarrunen zorro txuria, 15 egunez behin, han aeroportuan jasotzen zituzten Tolosako babarrunak,
eta bai, oso poliki izan zen. Baina, xoren eskuti Japonia sukaldaritzarik ez dut izan. Beraz, zorionekoa zu, Pantxika. Bueno, euskararekin ari zinen, eta ipatzen ari ginen pixka bat, eta ikusi dutzuk euskararen urtaroa izeneko proiekturen bat hortik baduzula, eta euskara eta dantza nola uztartzen dituzu, nola lotzen dituzu, konta iguzu pixkat? Eskertzen zaitut hori emateaz, eta noski, bizitza batean 1000 bizitza daude, eta orduan haikan erakasle izan nintzelarik, nire lehenko frogak ziren, eta geroztik hainitz aritu naiz batez ere umeekin, eta hor zaindekiko umeekin ere, nola mugimenduak sortzen duen ekintza, eta hor batek ekintzaren bitartez ikasten dituen hitzak, ez? Hola pasatzen da, mugimenduak sortzen du burmuina, eta gorputza eta burmuina bere iztea ez da interesgarria. Eta ohartu nintzen umeekin lan egitean, nire haikako erakaslearen lanak asko lagunduko zuela mugimenduak, ez? Eta orduan, euskararen urtaroa zela eta aspalditik hemen esaten ari naizen esperimentazio bat finantzatua izan zitzaigun, eta beraz eraman dugu ikastaro bat, nun B2 mailako heldu batzuk, ziren bakarrik aekakoak, baziren ere hori beste leku batzuetan, honan badira euskara erakusteko toki batzuk, 10 bat pertsona bilduik eta bakoitzak bere euskara mailarekin, nola bultzadak eta ekintzetatik pasa eta dantzak ekartzen alduen mugimendu ekintzen bitartez mugimenduan sartzen nola hitzak ikasten dituzun, eta nola bihurtzen zaren aktiboa hizkuntza batekiko, ez? Zenta denok dugu memorio ezberdin bat, azkenean, batzuk jarririk eta idatziz kontsa zaie, baina beste askori, beste memorio motak dira, eta egia esan izan ziren 2 egun oso unkigarriak. Oso pozik nintzen ere, zenta behin. Ara? Segundo bat, momentu batean galdu baitugu behar genuen tokia. Ez dizugu entzuten Pantxika. Pantxika, bai. Hori, biztanlegora ino joango garela elirale konpainiarekin hemendik 3 urtetara. Nik itxaropena initz dut autetxiak aldatu dira, gazteagoak dira, bertzaleak edo euskaldunak, euskara garatu nahian, bederen, bere importantzia eman nahian, eta hainitz ari naiz bururatzen senpererekiko, senperen nahi baduzue gaude olako biztanlego berri batekin ere, diten dena edozein lekutatik, eta beraz gure kulturari, edo bederen, bai beraien kultura eta bai guk gure kultura partika dezagunez, eta lan asko badugula hortan, euskara integratzeko, euskal kultura esplikatzeko, eta kultura, nola esango dut, dinamiko baten sortzeko, zenta gure nerabeak ere, egia esan, espalima ditugu proiektu biziak eta eraginkorrak eramaten galduko ditugu, eta nik ez dut esaten utzi behar dugula jauzi sistema aztertu dut, eta da dantza saharrena, ez jauzi sistema, ez da euskalduna, heldu da Europatik, eta hemen gure Pirineoetan egonda bizirik, beraz, dugun ondare horrekin bultzatu behar dugu kultura bat ahas modernoa gure gorputzak aldatu dira, esan nahi dut seksualitate mailan eta dena aipatzen alda gorputz baten bitartez, eta nik intimoarekin erakusten ari zarete zatika, eta zatika izan da oso lan sakona da nola burmuinetan eta irudimenetan ikuslearen zat aldatu parametroak izaki bakoitza ongi senti dezala bere identitatearekin, bere barnekoarekin, eta mementu berean gorputza bihur dadin politikoa, ez? Zer politikoa sentzu noblean, zer partikatu nahi dugu humanitatean diendearekin, eta uste dut dantzak, eta gainera hagian konfinamenduarekin, hagian oino gehiago,
baduela funtsa. Hor, dantza ikastaro bat eraman dut, orain dela 3 aste hospital psikiatriko 9 pazienteekin, eta ez dakigu ze terapeutikoa izan daiteken kolektibo baten sortza, eta noski gure emanaldien bitartan horrak ikusten dituzularik, bolak ikusten hor Joseari delako dantzan, zelako irudimena, eta ni ari naiz badaugoi urte eta gehiago ere, uste dut sortu naizenetik, eta nire familia aspertu dut, afitxak, menaltiak, beti hortan dago, ez dut sentsaziorik 3 urtetatik aldatu naizenik bat ere, eta uste dut gorputzak guk elkarrekin zer egiten aldugun, nola ezartzen algaren gure mundua ikusten, eta hor dela gure bizitzaren gako, baina eta gaur egun gehiago. Erresistentzian sartzeko beharra sentitzen dut, eta ematea Donostian igandean hortan izango da. Normalki guk ezin dugu mugitu, salbu lan egiteko, eta dantza egiteragoaz, eta lan egiteragoaz Donostiara igandean. Eldu den emanaldiak bai 4koa, bai 7koa, bai 8koa, bai bordelekoak penkatuak ditugu, hots, bertan bera ditugu 12 emanaldi hilabetuntan, gure intermitentzia egiteko 53 behar ditugularik, beraz erran nahi du gure laurdena, urtearen laurdena badoala pikutara azaro hortan, hola da, ez dut juduatzen ere nola, zer, nundik, baina lan egiteragoaz zenta dantza egitea eta kolektiboa sortzea ezinbestekoa da. Orduan, onartu dut zuekin izaitea Zoomez, edo ez dakit StreamYard. Eta, gauza batzuk bai egin ditzakegulako horrela, online edo nahi duzuna, baina gure gazteak behar dira elkarrikusi. Zan nahi dut, ekintzetara jo behar dute, eta ezin gira egon virtualitate hortan. Nor gira, humanitatea zer da, eta zer nahi dugu. Pentsa ez, nolako osnarketa utzi digun Pantxika Telleria bideondok mai gainean. Pantxika, guko badugu ohitura bat tarte honetan, kafe hutsa izeneko tarte honetan, eta izaten da, astetik astera, eskatzen dizuegula, datorren astean izango den gonbidatuari galdera bat egitea. Alegia, astean zehar, Oiana Maritorenak eskatuko dizua izu, Pantxika datorren astean ez dagin nor dator, eta harentzat galdera. Baina joan den astean, Inigo Aranberri aktore izan genuen gurean, eta Ari galdetu, Inigo Aranberri, eta Ari galdetu diogu, zuretzat galdera egintzezan, eta hause kontatu digu. Kaixo, Oiana, baten faltan bi alde batetik, nahiko nioke galdetu, Pantxikari, hori berak gazteekin da esente egiten dula lana, izan nahi, proiektu batean parte hartzekoak ginen elkarrekin, eta azkenanik ezin izan. Baina, hori gazteekin egiten du lan horretan, eta gaztea gaur egun daukaten arrapaladako bizitza hori ikusita, koreografia horietan, barrua eta bizkate tripak sartzeko nola lantzen duen. Eta gero, bere lanetan begira naiz, eta batek kuriosia ditu dit, otto izenekoak. Ez dakit ezarri buruzan lan hori, hoxe izango zen galdera. Behar daiz brantzatu bestea galduko zaituzte. Elektrizitate beharrean da, Pantxika Telleria hori ere badu, virtualismoak. Iparaldean badugu elektrizitatea, ja. Baina, tira, beti zerbaiten menpe gara, virtualki gaudenean. Aurrez aurre ez du, halako menpekotasunik, tira. Eta nik justu gango nuke agian gu ekialdean gaurela. Iparaldean gaurrenak, baina. Hori da, filosofikoki. Hori beste osnarketa. Beste osnarketa. Ikusirik ekialdean gaude. Esun behar duzen ekialdetik elektrizitatea badago, eta horren menpe gaude. Nola egiten dut lan, Inigo zure galderari erantzuteko, simpleki hainitzitz eginez. Gazteak, txipi-txipienak ere, urte batekoak, bi urtekoak,
heldu gisa hartu, eta justu nire hitzak akomatu, eta nire lana esplikatu, mugimendua proposatu, eta oino egin dut hori bi egunez astelen eta asteartean, eta 5 minuturen buruan gazteak hartzen dituzularik pertsonatzat eta badakitelarik ez dituzula judiatuko eta artista gisa bazoazelarik justuki beraien berezitasuna eta zer defenditzen duten eta nun oldartuak diren eta zu ere oldartua zarela. Ulertzen dutelarik, berehala sartzen dira. Badara mazkit, eta 5 urte hortan, elirale sortu baino lehenago, borduan klasikoa erakutsiz, baina baita ere kriston esperimentazio pila eginez eta terrenoan ikasi dut nire lana, eta begira, astelean eta asteartean, COVID-a zuen nire dantzari bat ordezkatu dut, ezer testatu gabe. Eta azkenean, baditut urteak, egibeletuk edo baina azkenean, mementuan kokatu, itxasuntzia hartu eta bazoa zaintzina, bekasik ongi begiratzen baduzu gaztek proposatzen dizuten nondik pasat, eta zuk badakizu joan nahizula ara. Eta ondorioz da sekulako plazera, zenta mementuaren plazera da, eta 4 talde hartu ditut, eta bati hori proposatu da 4-5 urtekoak ziren, eta bukaeran nituen nire gainean, ni ferekatzen, ni maskararekin, baldintza oso berezia. Eta gero nituen handiak, eta handiekin pentsatu du, taulan ez da nio, joanen gira taulara. Eta noski, ogoi bat ziren, eta oskortuak eta leku asko hartzen zuten, eta egin dugu koreografia bat. Eta ineate harta gure emanaldiaren hasiera perfektoki bultzatuz, ikasiz. Gazteak hor konzentratuak dituzularik, dituzu bururaino. Eta orduan, zuk biltzen duzu energia hori, nik 58 urte ditut, eta esaten duzu bizitza, hau da aberastasuna handiena. Buraso bihurtzen zarelarik, eta zure alabak esaten dizularik, aizu ama, pitoi bat hartuko dugu, eta xeran pitoi bat. Eta azkenean pitoia sartzen zaizu etxera, onartzen duzu, eta hasten gazteak idekitzen dizkizuten mundua, eta gazteekin edo zaharrekin, nik saharrak biziki preziatzen ditut, eta kafea beti hartzen dut, Dona Pauleun hartu nuen, merkatua hartzean, eta hor nintzen, ama, 1900 eta 50 joan naiz aste batez goizero kafe horrekin. Diendearen aberastasuna zertan den, zer kontatzen dizu, nola eramaten alditzu, horiek ere sartzen alko nituen dantzan. Eta erronka dut, oinez izeneko ibiltari gizon batzuekin, xikoren inguruan eldudan apirilean, sartzea horiek ibiltze kontziente batean, eta dantza proposatzea. Eran diate, iagu dantzan ez. Baina hori nahi dut. Erronka. Eta ez dira erronka. Orduan hori, zera aintzina. Eta 8 hori buruzko emanaldia, 8 hori buruzko emanaldia izan zen, bigarren eksperimentu bat. Zenta, Kadira izeneko lehen emanaldiarekin umeekiko zuzendua zena, sartu ginen buru belarri gure bihotz onarekin, baina hartu nintzen tresna asko, eskaz nituela publiko gaztea kaptibatzeko eta ez preso ezartzeko. Bilbotik Limosera eman genuen, eta baziren gure Kadira hortan, 30 minutu irauten zuen emanaldia zen. Baziren, 7 minuta, nun Bilbotik Limosa arte aurrak, beraien Kadiran mugitzen ziren, eta hor, galtzen duzularik, ikasten duzu publikoa nola erreakzionatu behar duen normalki, ez, iriginez, baina hor bazen zerbait ez zuena funtzionatzen. Gainera, Gus Perezek idatzi zidan egunkaria edo berria, ez dakit zertzen oraindik, ni egunkaritik ere izan nintzen, dantza kronikak idazten baitaldirako, idatzi zidan, zure proposamena ona da, baina hor, eta ahazoi zuen, eta hori ere eskaz dugu artistok, hots, erraitea gure lanean, kritika eraikiko hortik, ez dugu lertzen, zer pasatzen da, eta
Agustek egin zidan kritika baiko hori hartu dut, eta hartu dut aitzakitzat lan egiteko. Orduan, parametroak emanaldiarenak aldatu, hots lodikroko sortu genuen, eta lodikroko batzutan, Siberura iritsi goizeko 7:00 eta duzu, hemendik 2 horetara hor eman behar dugu emanaldia. Eta bai, ematen genuen, eta jendea eta aurrak joan ahala eman dugu lodikroko 300 bat aldiz pasa, egoaldean, paraldean, Dordoñan, dena euskaraz, baldintza bikainetan. Eta ondotik etorri zen Otio, zenta Otiorekin oino berriz nola taulari lotu ginen pixkat. Joseba Irazokiren lan izigarria zuzenean, Joselu Berasategi Beratar antzez lan baten lan zoragarria, Jose Kazobon dantzari gazte eta berria sartzen zen hor, eta euforia bat zenta noski, agian amesten da, eta kontserbatorioan nintzelarik amesten nituen taula hundiak. Baina, han nintzelarik, beti banekien nire aurrak Donibaneko ikastolan izango zirela. Orduan dena den egun batez, arrazo bat izan gozen. Eta egia da lesionatu nintzela belaun batetik, baina uste dut ez dagoel, patua hor dagoela, eta belaunak atera ninduela. Taula hundietatik, bai, frustrazio bat dudala gaur egun interpretea ez izaitea, bai, Sasha Waltz koreografoaren zat lan egingo nuen gustora, beste gutzientzat ez. Eta lehoi bat naiz, eta nik baite dut taldea osatzea, lehoi eme bat naiz. Eta orduan, azkenan sortu dutana Eliralerekin, eta kooperazioan lan egiten dute, inporta zait zinez, musikari, esan duzue, antzerkilari, baiargi teknikariak, Jabi Ulia dut. 2001-etik Jabi Ulia argi egile zoragaria dut pieza guztientzat hor lanean, Gasteizen bizi da bera. Eta begero, badituzu zuzendari teknikoak, badituzu ekoizleak, ere zenta Eliralen gaur egun, gaude 3 daude bulegoan. Gutxikora bera 6 dantzari itzultzen dira, baditugu gure emanaldiak eta badira 4 emanaldi itzultzenari. Hauetak Lodikrokoren interpretazio bat, badugu Xiko eta Ninika erakutsi dituzue, hor Ninikaren emanaldiak, badugu Arta, baina Arta, hor ikusten dira Artaren irudiak Arta dantzagarakidea helduentzat oso zaila da saltzea, baina hor dugu, eta hor sortu dugu ere azken bolada untan, eta hainitz ematen ari gira, baina Xiko, Ninika, horten ditugu, eta urkun. Bretañan, Saint-Etienen, Le Mans, gure kamioneta mugitzen da. Espero dugu mugituko dela. Hori da, denok espero dugu hori. Bai, hori da. Aipatu duzu ez, lantaldea, ikusi ditugu bideoak Artaren entxeguak, nik Lorentxa ezagutzen dut, pertsonalki. Nik jakin... Arantxa? Lorentxa. Lorentxa ibili zen. Ibili zen, baina irudietan bera agertzen zen, ez? Eta nik jakin nahiko nuke, hori, dantzariak aukeratzerakoan edo, uste dut gainera ezberdintzen duzulazuk dantzari eta interprete artean. Zer behar dute zure interpreteek, edo eta zer behar du dantzari batek interprete izateko? Dantzariak ditu dantza baten tresnak, ez? Bere gorputzarekiko badakizki eta frogatu ditu gauza bat. Gauza da? Tresna horiekin datorela Eliralera, eta nik pixkat gehixot eskatzen nire dara, pixkat gehixot hori asko dena, da bere ganatzea koreografia bera, bere ganatzea gaia bera, eta bere interioritatearekin hau beste nunbait ezartzea. Zenta edo zein urratx egiten alda, eskuarekin ari banaiz, egiten alda zure barnekoarekin, edo egiten alda ahas, eta interesgaia izan daiteke ere, batzutan ora ahas distantziarekin, eta hots, nik koreografo gisa ideia horrokora proposatzen dut, baina gero interprete bakoitzarekin, eta maiz erraten dut
interprete garantzitsuena dudala soinu egilea. Eta zenta soinu agian da gure lehen sentsua, sortzen garelarik entzuten dugu barnetik eta emanaldi batean, eta horregaitik 2003tik xantza izan dut diru pixkaratu kaitea, eta beti kompositoreak ukaitea nire pieza guzientzat. Hor interprete sakon bat dutalako, eta maiz pasatzen dut dantzarekin biztanda denbora asko, baina sortzailearekin, musika edo soinu sortzailearekin hori bezain bat denbora, ez? Eta adibidez, harta izeneko emanaldian, Pascal Irigoyen izeneko hemengo iparaldeko kompositore fin bat, onartu du sartzea guk kasik dena idatzia genuelarik. Eta zinez, Pascalekin adosteko giroak zinez eskertzen dut oraindik zenta egin du batzuk ez dute maitako, eta hori beste zerbait da. Baina nik badakit ze lan sakona egin duen, eta ze tripak ezarri dituen gure hartan ziren 5 dantzarien eramaiteko. Abi horiak ere hartarentzat egin ditu argi zorragariak, baina soinu mailan Pascalek, orduan erronkak dira artistikoak beti, eta gainera harta hortan, mediazioan edo sensibilizazioan hots, taileretan egiten duguna gazteekin ibili ginen, Gasteizetik, Bilbotik, Iruñatik, hemen Donibane Garazitik, Baionatik, ikastetxetan bildu genituen gure gorputzetara, dantzarien gorputzetara zuzenki gazteen korporalitateak justuki hartan izaiteko gaztetasun horrekin freskaturik ez, gaia zen joaiteko eskubidea, eta hartu ginen migranteak ere gurutzatu genituen taileretan, eta hartu nintzen ginen dantzariak ere, hortik, beraien korporalitateetatik gure emanaldia osatzen algenura. Orduan, hor ere, inspirazio iturriak, nortzuk diren interpreteak, baina noski beharrezkoak ditut dantzariak baino gehiago. Hots, ulertu behar dute, ni hainitz ibiltzen naiz mugimendutik egia da, baina behar dut, eta batutan pasatzen dugu. Horren bat, izketan, filosofikoki ulertu behar dute zer defenditzen duten. Eta orduan interpreteak bihurtzen dira. Batzuk bai, beste batzuk zaila, baina esanen dut fidelitate bat dago eta gutxikora bera dantzari bat sartzen delarik minimo bat 5 urterentzat da. Eta orduan denbora badugu ere elkar ezagutzeko eta batzutan bideak ere desegiten dira eta normala da. Zenta batzutan artistikoki hartan hori gertatu zait Jose Kazobo izeneko dantzariarekin, bat ziren 10 urte hor zegoela. Aintzinetik gertatu zitzaidan Jose Lu Berasategirekin bere alaba izan zuelarik nahi zuen bizitza zaldatu. Eta aski profesionalak izan behar gira gure bideak behar direlarik bere izteko ere zenta proiektu artistikoa da nagusi. Ez da pertsonen kontua, orduan batzutan ez da ineresa. Hori koordinatu behar da ere, baina lortu behar da eramatea, itxasuntzia eta proiektu artistikoa garatzea, hori da gure lana. Bai. Goiuri, ez dakit zerbait galdetu nahi duzu. Bida, nina liuratuta eta entzuten, eta monitzakei izke isilik. Bai. Lehen nik aipatu dut, eta Pantxika agian zuk zehaztea egokiagoa litzateke. Uste dut, ez zaizkizula etiketak gustatzen, ez? Beti dago, etiketatzen dugu, nik uste dut dena. Oroar, ez? Bai pertsonak, bai lekuak, dena. Eta zuk ere dantza munduan ez dituzu maite, dantza klasikoa, euskal dantza, garaikidea, horrela da, edo nola ikusten duzu dantza? Era bat horrela da, Etzai gustatzen ere euskalduna, frantsesa. Hori da. Pertsona hartzen dut bere einean eta dantza egiten dut, mugimendua egiten dut, nun espazioa, denbora, fluiditatea
kokatzen ditudan, eta orduan hori bihurtzen da dantza. Eta zergaitik euskaraz ez nuke baliatuko 17. mendeko hitz bat, hitz horrekin zerbait esan nahi badut, ez? Orduan zergaitik ezin dut jo euskal dantzara, sistema koreografiko hortara, nahi badut gaur egun kolektiboa aipatuta. Ni dantza etnologia berekin ez dakit gauzondirik, baina gauza batzuk irakurri ditut bai. Eta biziki laguna naiz Aikoko, Sabin, Bikandi eta talde horrekin ere, zergaitik ez ondarea ere behiz galdezkatu, naiz eta dantza klasikoko dantzaria izan, eta gero garaikide ere ireki ez, eta zergaitik garaikide tresnekin ez galdezkatu hemen duguna, eta azkenean badakizu ezer, gure jauzi sistema kolektibitate bat sortzeko eta elkarri euskoa emateko, me ez da sistema agian hobeagorik eta ja asmatua da. Orduan nik zer egiten dut. Hori aztertu, onartu, eta behar dutalarik harta garatu, sistema badakit zertan den, eta badakit gaur egungo 21. mendeko esaldi egitura bat egiten. Ez dizuet hitz egingo asularen euskaran, eta hori asularen 17. mendeko. Gertzen zuen? Baina zerretik ez nuke baiatuko hitz hori, ez? Eta zer, gantze, gauza da, esplikatuko dizuet zerbait, nik uste badela zerbait dantzarekiko, eta dantza hain politikoa da. Niretzat, hots, pertsona, maitaldirako izan nahi sensibilizazio enkargu duna, ez? Eta pertsonak esaten zera, dantza niretzat ez da. Dantza ez dut ulertzen. Eta ni beste puntuan, dantzen ezer dago ulertzeko. Zatoz, jarri, eta ez da ezer pasako. Odan jendea beldur da aspertzea, agian? Ez dituelako kodigoak ziuraski, baina hasten bazira eta grina sartzen balin bazaizuta. Me Avignonen afruxa izan zen 2015 handinen, bazen emanaldi zoragarri bat, baginen 1000 pertsona taulan, jendeak bakoitzak ordaindu zuen, 50 euro hori zaiteko, emanaldia etzen aski fite hasten publikoarentzat, eta ja publikoa, zer da hori, zer pasatzen da? Zatoz, jarzaitez, begira zazu, hastaitez, hortik, ordu batera, ez dut esaten zazpioren pasatu behar, ordu batera atera zaitez goxoki, eta hitz egin dezagun, baina ateratzen zarrelarik ere publikoak matxakatzen zaitu. Zer pasatzen da? Azkenean, euskal dantzak, lurra joz, eskuak emanik, kolektibo bat sortzen du, pixka bat jujala, egia da, baina nik biziki maite dut, baserri batera debaitea. Zan nahi dut, eta zergaitik hau ezin dugu Bilboko plazan ezarri, zergaitik ezin dugu energia hau Bilboko plazan ezarri, zer pasatzen da? Zer pasatzen. Dantza klasikoan ari den bat, eta bere gorputza landuko duena barnetik, zenta vertikalitatea, eta nik dantza klasikoa biziki maite dut, eta izan ditut sensazioak gaztetan bete nautenak, meni klasikoa egiten aldut ere euskal dantza, orduan, egia da gorputza aldatzeko oso zaila dela, eta zaude zerbait, edo beste zerbait. Baina ez da ezer pasatzen. Balin badut euskal dantzan ari den dantzari bat nire taulan, eta beste bat formaturik klasikoan, ez? Gaur egun, Oiane, Inigo eta Goiuri ez daude berdin jautzirik, ez parean, eta lortzen dute elkarrizketan, ez? Eta garaikide tasuna zeraitik, nik dantza garaikide egiten dara esaten dut. Gaur egungoa, erabiltzen dut hizkuntza bat edo bestea, Zergaitik, egia da, Laban metodoa mugimendu analizian, edo Feldenkrais egiten dut asko, biziki preziatzen dut. Hoiek nire tresnak dira, nire nortasunaren bila joiteko. Eta nik nire nortasuna eta etiketarik ez dut nahi. Zan nahi ni naiz pantxika, taulan mugituko naiz, hor manituen hospital psikiatrikoko pertsonak eta batzuk mugimenduarekiko oso zaila zuten, baina
mugitzen ziren, eta beraiek ziren, eta nik ematen nizkien, batzutan euskal dantza pixkat, batzutan klasiko pixkat, beste batzutan garaikide pixkat, eta izan banu baliko dantza klasikoa eman goinan ere. Zan nahi dut da, pertsona, taulan, edo gai delarik bere burua pixkat biluztea, zenta taulara zoa zelarik biluzten zira, edo zein tresna, ez dakit jan Eugenio Barba irakuria duzuen, da Peter Brook bezalako pertsona handi bat, eta bere dictionnaire d'anthropologie teatrale, antzerkiaren antropologiaren eiztegia idatzia du, nik dut, nire biblia hause da, eta kulturazioa, akulturazioa, Pina Bauxek zer egin du, eta oso argi du, eta Antion Lukuk aipatu zuen bere hitzaldi batean Donostian nengoen, aipatu zuen gizon hori, eta Antion Luku antzerkilari gisak, esan zuen, anik dantza beste punta batean ezartzen dut abstrakzioan, bertsolaritza ezartzen dudan bezala. Eta irakurtzazu Eugenio Barba, bildu nuen Eugenio Barbaren liburua, eta egia da, esan nahi dut, horiek, dantza klasikoa, euskal dantza tresnak besterik ez dira, eta kolaboratu dut esan duzue, bezala Kukairekin, kolaboratu dut Claude Iruretagoienarekin, Luizaz, hemen Marituli konpainiarekin, Christophe Herriart bezalako batekin. Nik ez dut arazorik Pantsika diten da, eta Pantsikak hainbeste maite ditugu, historiotipiak, kuskutsatzea eta ulertzea zer egiten duten errenterian, niretzat fascinantea zen, ateratzen nintzen, azkaine lasai batetik nun, baseri zahar batean nintzen, txiteko errenteriara nun gorputzak hortan ziren, eta kukaiekoak atxematen dituen, eta nik saiatzen nintzen zentratzen, baina fascinantea da. Eta gero, bazoa segunan esatera, eta parean dituzu pertsonak, beraien bizitza, batzuk dantzari osonak, beste zaine reskiari, eta borrokan, eta aurrera jo behar da zerbait. Egin behar da, eta zerbait edera, hori argi da. Zerbait edera egin behar da. Eta edertasuna uste dut dela, hainitztasunean. Uste diturarik aur belz txikiak diten, eta zen mundua ekartzen duten. Pantsika Telleria bide ondo, gustorango gineteke beste bizpairu orduz, zurekin solasean, baina guri ere agurtzeko ordua iristen ari zaigu, eta entzungo zenuten hortxe doinu kubatarra genituela atzetik. Gaurko saioa agurtzeko badaukadalako artistatxo bat prest, eta bera Omara Portuondo da. Labanan jaio zen gaurko egunez 1990 urtean, eta pentsa nola diren kontuak 15 urterekin bere aizpa dantzariak istripu bat euki lesionatu, eta berak ura ordezkatu zuen emanaldi baterako. Eta bapatean murgildu zen arte estenikoen munduan, baina bere ibilbidea kantuan amaitu zuen. 50. hamarkadarako Lokiban Blasfim taldearekin aritu zen, jazz giroan, gero Anaconda Orkesta bere aizparekin sortu zuen, eta beste bi kantarirekin, Aida Diestro pianista hondiarekin ere aritu zen elkarlanean, eta 80. hamarkadan Buenavista Social Club taldearen ardatzetako bat izan zen, eta hortik entzuten ari garen La Sitiera kantu hobera. Beraz, historia txonekin, agurtu egingo dugu gorko saioa, Pantsika Telleria bide ondo, Goiuri Ezeiza Arandia eta Oiana Maritorena genbe, mil esker entzulei ere hor bestaldean izan zareten hoi, eta Pantsika ondo joan dadila guztia Donostian, eta furgoneta horrek, kamioi horrek egin ditzala kilometro asko. Mila esker. Eskerrik asko. Agur. Y el guiro. Bihar arte, aio. Kid Calm and Bigarren Kafea.